ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, reggae sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Goizeko 7 eta 52 minutu joko dute Laister eta prest ditugu dagoeneko esango nuke behintzat prest daudela. Iraia Kambra, Egoi Belategi eta Iker Gurrutxaga Donostiako estudioetatik, bai? Egunon. Bueno, txutxumutuak entzuten dituen. Bai, ez dakit zergaitik. Ez ginen izketan. Guezinen. Ai, bazagin horretza, ne? Poltergeist. Interferentziak bai. Interferentziak. Bizkaia irratia izango da. Ai. Ara, zizala. Egoi! Egunon. Bai. Lasai hartu hasiko dugu aste artea, Bueno, zer moduz? Ni nator apur bat asteburutik bueltan, etorriko astelena izango balitz bezala, baina ez, zuentzako aste artea da dagoeneko. Bai. Ongi, maldan beraia da. Maldan beraia da. Atzoko eginda, ez? Aste errezago. Berrazago ez. Niretzat aste artea beti zailago. Arinago, aste arte errez? Nire gaur gehiago. Baina hori da, jende asko egiten duena delako, astelena, nolabait, jai hartu, eta gero produktibo izaten hasi aste artea. Ez da gure kasua. Bai, nik hori egiten dut. Jai hartu ez, baina egia da astelena izaten dela apur bat,
ubicación. Ubikuazion. Ubikuazion. Hona da, ubikuazion izate gure kasuan, Ez, baina izaten da apur bat, bueno, labadorak jarri, bazkariak egin, eta ja, aste artean haste naiz, pertsona funtzionala izaten. Iraia horre ere zorionekoak gu, Bai. Zeba? Ez du labarari jarri behar askotan, ez du... Ez dugu askari egin behar, bueno. Horregatik horre ere zorionekoak. Banik atzo garbigailua jarri behar nun, baina horren ordezkaina batea jonintzen. Ederki irutzen zait. Peatza izu. Bai, hombre. Badakit ez dela, gaztelaniaz bago alako esamolde bat, ez nahi egualden eirakatsi zidaten, baina maldizion gitana, el que bebe lunes bebe toda la semana. Bai. Eneukan entzun da. Eske horre ere, Murtzako lagunek ondatu zidaten. horre ere abstemio bat, eta erdi abstemio batekin zabiltze izketan. Hortaz. Egoini ez. Da zuk atzo kaina bat edan zenuenak ezta? Ez? Ah, Ez. ja egin zenuen ez horregatik esaten nuen. Bai, baina izan nuen, hartu nuen igandean lekitxoko deabruak ikusi alizateko. Bai. Zer den azaldu zazu? Bai, Hemen iruro geratu gara, oso. Bai. Uste dut esan zuela, ez zenuen aurreko astean esan antzerki batela edo... Bai, izan da lekitxo zazpire. Jo, eske, pasaren astetik ari naiz apur baten, ematen du udaleko langilea ni naizela. Lekitxo zazpirean, venga, orain polemika Bai. sortuko dut. Nork fundatu zuen lekitxo? A ber, da zazpireun, iribildu izendatu zenetik. Nork? Herria existitzen zen, Maria Diaz de Arok. Ara, Bila izendatu zuen. gaztelak beraz. Bai, Diaz da Arotarrak. Bai, Bilbo, bere anaia izan zen Bilbo. Hori ara... Polemika sortu nahi dut, ez du ez erantzungo? Ez. Hor badakizu badagoela Diaz de Arotarren ez dut goratzen nortzen zehazki, baina hor badago gaztelu bat enkarterritan beraiena zela oso ospetsua, eta ezakit non irakurri nun, Diaz de Arotar batek 70 urterekin preso egonda bere gazteluan ihes egin zuela. Ja oso zaharra izan da. Berea baldin bazen gaztelua. Bai, baina bertan giltzape dut, zegoen uste haren aurkako kolperen bat egon zaila. Iesbidea jakingo zituen, ez? Bai, noski. Berea da gaztelua. Lerdosia barra izango zen. Berak diseinatu zuen, akaso, horretaz jakitun izan da. Bueno, batek dakie. Vale, zazpireun garren, deabruak zein ziren, Diaz de Bai, Arotarrak. eta, ez, lekitxoko deabruak esagutzen duzu, horre bai. Ez. Ez, bada lekeitio piroteknia talde bat, piroteknia, bai, antzerki piroteknia talde bat, korrefokak eta egiten dituzte hori da, eta korrefokak egiteaz gai, antzerkiak ere egiten dituzte, eta igandean izan zen, 700. urte urren honetarako sortu duten itsasoa izeneko antzezlanaren lehenengo emanaldi hori, eta oso polita izan zen. Eta Diaz de Arotarrak errez dituzten? Ez, egin zen apur bat omenaldia, Lekeitioko itsasoarekin duen lotura horri, apur bat, beraiek itsasoan askatasun ontzian hil ziren marinen horrien figurazioa moduan, hilda egongo apur bat emon behar zaiolako horrelako kontu tetriko, ez? Deabruak izan da. Eta baina egin zen kaxarranka San Pedropean esango nuke San Pedroetatik aparte, lehengo aldia dela San Pedropean egin dela kaxarranka dantza, horrela suekin eta pirotekniaekin, eta guai egon zen. Eta puristek zer diot horren inguruan? Ez dut uste Maria Diaz de Aron puristarik dagoen. Kaxarrankaren puristez ari zela uste dut. Baina horrek ondoratu ziren emakume batek kaxarranka egin zuen lehen aldiarekin, eta jazta. Ze ondo ze potente horiek ondoratu ziren. Baina ez dituzte Diaz de Arotarrak sentitzen dute, baina esango dut zergatik. Ondo dago zazpero gara urte urrena, hori guztia, eta hori ez da lekitoren kontra, esan dut Euskal Herrian. Horregon zen polemika bere momentuan. Noski, Elkanorenakin sekulakoari ginen montatzen, eta orain segitzen dugu berdinarekin. Eta urrengo izango da urrengo hiri bat, eta urrengoa, ze orain da garaia. Bai, baina egia... Gutxi gora bera, guztiak 700 urte, orain hasiko dira betetzen. Ostiralean bertan, San Juan Baleontzia ureratuko dute, ikusiko dugu flotatzen, baina ureratuko dute. 12 urteren ostean, 2006an, barkatu ez, 9 urteren ostean, 10 beteko dia horren,
Eta horrek ere, bueno, esan nuke hortik baduela, bueno, asko ez goraipatu, eta Bai. zer egiteko gai ginen, bueno, ez ezagun aztu azken finean, San Juan Baleuntze bazela, ontzi Ontzi erraldoi bat, genozida bat. bai, eta bai. Ez? Azkar eta labur esan da, ontzi genozida bat. Bueno, genozida ez... Bale, esploratzaile deituko diogu. Eta genozida batez ere, zera, bakaiuekiko. Bueno, bai, eta bide batez hori bakarrik egin zen, bakailu bakarrik arrantzatu Ez nintzen bertan egon, eta ikertu ere zut ikertu, baina, euskalo. Dena dela Iker, ni ere izan naiz, eta izan naiz zure, osea, bai, konpartitu dut oraintxe bota duzun iritzia, momentuan 700. Legiteoren 700. urte hurren hau egingo zela zabaldu zenean nik ere esan nuen, Jesus, kolonialistas. Osea, eta jarri nintzen kontra, baina gero egia da ikusi dudala bideratu dela beste totalmente eta Bai. egin dela, eta uste dut horrelako momentuak eta aprobetxatu behar direla gure mesedetara jartzeko. Ja, baina Bestela pixka beste norbaitek baina pixka bat- egingo duelako. Bai, baina pixka bat zuriketa iruditzen zait, fondoan. Ba, nire ez zait iruditzen zuriketa baldin eta hortik ateratzen bada baliotsua den zerbait, eta kasu honetan Bai. izan da, benga, guazen lekeitiko nortasuna, eta ez hainbeste, eta gainera azpimarratu da, duela 700 urte menperatu gintuzten, ez guk jarraitu dugu herria izaten, jarraitu dugu gure nortasuna izaten, eta ametik 700 urtera ere jarraituko dugu hau sortzen. Orduan iruditzen zaitela... Hortaz, dia de arotarrak kritikatu dira publikoki. Bai, Ados. ez izena bizenekin ez Hor ja ez nago aldoz, orduan. Hemen hiltzaileak zen izan ziren, esan egin behar da. Eta nik horrekin dut. Askotan egiten ditugula azkeneko demorata pixka bat jantzi. Ez? Elkano, bale, oso ondo, munduari buelta mantzion, bale, balentria bada, ados, egin zituenak bide guztian kontra ditzagun. Bueno, ez da hori bakar, eta noren mesedetan. Eta ez, baina konta ezagun baita ere, nolabait, hori dena glorifikatzen dugula, eta espedizio bat, azteko txiripaz. Izan zen, amaituzuna... Konfundituta. Elkano, bai, konfundituta, gainera, tartean motin bat egon zalako aurretiken, eta Magallanes hil zutelako. Ara motinak, Bai, bueno, haupa nola beti engeru, ez, edo... Nik ez dut ez errazan. Bueno, haupa beti engeruko arrantzaleak. Arrantzaleak zirenak. Eazen kasutan, sentitzen du baina gaur kostaldeko supremazismoarekin jarrituko dugu. Bukatuko dugu, esaten. Ondo legoke. Ez dut uste. Ez dut uste egingo dugunik, ez dut esaten. Baina kontua da, bueno, zala amaitu duzu, berkatu, agian moztu zen. Bai, ez, lasai. Egun gaitezke honen inguruan eztabaidatzen infinito, beraz, segi zurearekin agoi. Egaluzaren inguruan galetu nahi nizuen, pasaen astean amaitu zelako kostera, ezakit, egaluze asko janduzu sasoi honetan, kostera honetan? Bai. Ba, begiranik ez. Bai, nire deseto jaten dut. Nire arrai guztokoena. Ikaitortu bat Bai. Hortxe izango da. Eta ez, etxean egon ez delako, baizik eta nien naizelako etxean egon. Uno gurasoen etxean diot. Bueno, baina, eta zuazen zara joan erostera arraindegira? Bai, klaro, baietz. Baina, azteko... Bai, esan, markatu. Ez da arrain merkeena, dagoena merkatuan, eta bestalde nik ez dakit kozinatzen galuzea. Garasa da? Delikatua da, bai. Baizera! Arrainik errexienetakoa, sukaldean. Erresa bai, baina delikatua bada. Sukaldean egiteko, oso erresa da, plantxan egite baldin baduzu, bazuk puntu harrapatu. Hori da, baina oso azkar xikatzen da. Ez. Bai, xikatzen da, toda hostia. Atunde horra baina okerragorik Ez dala azkar lehortzen, ke ba? Xerra duzela egin. Ez, baina adibidez, marmitako batean. Marmitakoa... Burua juten bazaizu 5 minutu... Ez. Oso simplea da, marmitakoan egin dena eta zerbitzatu aurretik bota eta itxaron, ja eseri mailan eta itxaron, eta 5 minutuan zerbitzatu eta eginda dago. Marmitakoaren ere... Ez dauka misteriorik, da errexena, beretan diot, da arrainik errexena bainola, diferentziarekin, Baina onge egin behar da. Bueno, benitzako Jakin egin behar da. Errexena. Gero, prezioarenak izu harrituta geratu zara. Esan duzu garestia eta oin duzu olera. Nahi ez zait, Egoi, nun erosten duzun, ez dugu esango, baina merkatal zentruetan edo eremu handietan eroste baduzu, ez da garestia. Baina arraindegian eroste baldin baduzu, asko garestitzen da egaluzea. Bai, baina esaren honetan, nahi
beste batzuek izaten dituzten prezio gorakada kontutan hartuta, iruditzen zen niko neurrikoa egaluzaren. Aurten udan momentu batean zapo beltzaren prezioan egon da. Eta hori garesti. Bai. Esan nahi dut. Ez da merke. Baina bataz beste zenbatean, nik ikusi dut, 14 hortze artean saltzen. Eta hori ez da merkea. Ez da merkea. Ohituta gaudenetik. Ze, karo, hemen beste gauza bat sartzen da egoi. Zu etzara kostakoa. Hola. Etzara, esan nahi dut. Arrantza portua, beste era batera biziko zenuen akaso, lekeition ez dakit nola, baina guk askotan doan jaso dugu egaluzea. Ez dakit zure kasu hori den, zaloa. Etxean debalde jaso izana, lagun batek emandako... Ez dut oso ongi ulertzen, esan dezunean, kostaldekoa ez ara. Etxean akaso ikusiko zenuen hori, baina esan edot, antxoko zarelako, esan edot, antxon ez dago ez arrantza porturik. Eta lehenago bizi nintzen Trintxerpalaga izarron, eta lehenago San Pedron, eta neure etxean arraina doain sartu da, baina kubotan. Hortara, baina kostako, ez zarela gaur egun. Bueno, baina egoiren aita arrantzalea zen, badaki zertaz ari den. Baina zuk doan jaso duzu etxean egaluzea, baita ere. Dentarik. Kontaktuen bidez, eta... Hori hortaro hitze zarenean, egon den hau zala, moduan egin da. Baina ordaindu egin behar da, edo zen kasutan. Ordaindu behar da, adosago. Zen kasuetan. Panekan gaur audio bat jarri barguna sentitzen dut, entzuleok bihar ez dugu jarriko, bestera, ez biliko gara, bihar... Nigatik baldin bada jarri. Ez, lasai egon, bihar berrekingo diogu tertulia arraintzaleari, baina bakarrik esan nahi nuna zen, aitortu behar izuet oso, etan pasaen azetikan, olako sentsazio oso txarra dola nire buruarekin, zaitortu behar dut, aurten gutxitan erosi dudala egaluzea, arraindegian bertan, 5-6 aldiz, eta amak emanda beste 3-4. Baina hori geure kaso, eta... Bataz bestekotik gore egon zarrala ere zigurrenik, Bai, hori zaiteke, hori bai. Bueno, etxan beti jan izan dugu arrain asko, baina hori ez galdu aukera, sasoiko produktuak, sasoian jateko, eta orain gutxiago sartuko bada ere, ezaztu, txitxarroa eta bereziki sardinan garria atorrela, sardinan bereziki udan eta udaberri partean jate ditugu. Barbarinak ere lastu. Bai. Barbarina da lujo bat. Hori bai dela ondo egin ezkero. Musarra eta sargonak ateatzeko garaia ere orain da. Musarra baita. Musarra. Eta hemen dek aurrera azten dira arrai koipetsuak. Bueno, hemen baino urtarriletik aurrera beto, baina orain azten dira koipetzen eta arrai koipetsuak, esan dituzunak. Arrai urdinak, horrekorrean. Baina... Iker, betu, tertulia aurratuko pixkatxo bat, baina txipiroia arrain urdina dela esango zenuke? Konsideratzen du dela, uste dut horrela, konsideratzen dela, okerragoa da, zein da? Bakailoa da, freskoa baldin bada urdina dela eta gatzatu baldin bada txuria. Uste dut hori dela... Ez alderantziz dela esango nuke. Freskoa txuria eta gatzatua urdina? Bai. Ez alderantziz izango da, ez koipe kontuak eta... Baina koipe kontua ere asko soltatzeu, gero baita gelatina eta bar... Zuek hori badakizue? Ni geratu naiz tximinoiaren kontuarekin. Tximinoia arrain bat da? Ez da arraina, baina... Zefalopodo. Hau gaina, euskaraz baita zefalopodo esaten da. Alegia, burutik kankak atatzen zezkion animalia. Bestak eta izango da. Ostra, eske flipatzen. Ez, baina arrai urdin bezala, nutrizionalki arrai urdin bezala kontatzen da. Zefal, burua, zefalea, buruko mina, podo, podologia, oina ez, horrekan etorrikoa. Bai, izan daiteke. Baina, bai. Gaur, barrezka da. Baina arrai urdin bezala... Ikusi duelako nire reakzioa. Arrai urdin bezala kontatzen da nutrizionalki. Bai, uste dut. Esango nuke baietz. Horre nola buruzari nez da. Ara iraia dantzan hasi da. Bueno, dena dela, argitu musika dezakegu biharko, nola jarraituko dugun itsasoari buruz eta arrantzari buruz hitz egiten, utziko dugu galdera hau biharko, nik nire kantara arraina izozten duzu edo ez, arrai freskoa. Boa, jazta, bestia, nazia, barkatu bai. Noski bai ez, nik kongelatzen dut. Batzuk kongelatu behar dira. Soberan baldin badukat. Behar dira, kontuz, behar dira. Antxoak segun anisakiarekin badatoz edo ez, jantzazuzuk, anisaki duen antxoa bat. Ez dut begiratzen. Nik ezagutzen ditut batez, biez, gehiago, ospitalean amaitu dutenak anisaki kabi batekin ez zeetan, eta ez nioke inori gonbendatuko bez. Zenazka. Bai, bueno, nazka, tokatzen da. En fin.
galdetu egin nahi nuen besterik gabe. Eta ulertu du egoik zergatik esan du. Zuzenean nazi deitu nau. Purista esatea bazen. Arlo honetan, bai. Kaxarrankakoak puristak ziren eta ni nazia naiz. Baina ez. Oso ondo, ez da zer pasatzen. Bak, edozen Baita gaur egun, zaitut, nazi eta fascismo hitzak eta oso banalizatuta daudela. Gehiegi. Bueno, kantua, ez da? Bai, Bai, 2 minutu mesedez. dituzu. Ze karri dudan. Bale. Kantu hau entzun eta zuentzat ea Nafarroarekin lotzen den edo ez. En esta noche de otoño, lluvia de estrellas en Aralar. Nik badut erantzuna, Iker. Bota. Nietzako ez. Ez garbi bat gainera. Ba, nik Nafarroako garaiko erresumarekin lotuko nuke. Bai, Hor da. Nik lotzen dut, Aragoirekin lotzen dut apur bat, ez dakit. Nik Zer, bien Aragoirekin? arteko nasketa bat ikusi. Niretzako kantu oso zeltiarra da, Panderori eta oso zeltiarra da. Erritmoz, ez dakit, baina ni egoirekin nago, Oso erdiarokoa, ez? Erdiarakoa dela. Erdiarokoa bai, baina ez nuke Nafarroko erresumarekin lotuko. Ertaroko musika, esan dut. Niretzako behintzat, Ai, erdena gailu amatatu zait. Bai, esan dut, zuk Gartxot, Aitzin Konkista pelikula ikuste balde baduzu, soinu banda. Antzeko, ez? Bai, horrelakoa da. Ez da gorrun, karo, erdiaroan, musika barrokoan eta pixkat horrelako egitetzerako. Ez da baina polita da, ez? Niri ere txokatu egiten dit. Aralar ikusten duzu, Bai. eta entzuten duzu, eta esaten duzu, aipa, dios, ze pasada hemen. Karo, guazen, garaikora. Jakin beharko dena da, ea Nafarra erresumari buruz zer pentsatzen duen autoreak Amaia Romerok, baina bueno, hori ja, egunen batean jakingo dugu, elkarrezketaren bat eskaintzen badigu, oraindik ez dugu eskaini. Nik horrelakoetan beti, biharko utziko dut, ez dagoelako denporarik. 10 segundu zortzirak heltzeko hemen utziko dugu gaurkoa, bale? Gauza asko pendiente biharko, Bai. Aio. Aio. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzea salatzegatik, Ernai Gazte antolakundeak jasotako isunak irauli ditu justiziak. Protestak legez kanpokoak izan arren, zilegi zirela ohartarazi dute adierazpen askatasuna modu aktiboan gauzatzeko ariketa izan zirelako. Gogoan izango dituzue 2023 urteko protesta hauek, bertan mozalegea baliatu, ertzaintzak 290.000 euroko balioa zuten 133 isun jarri zizkien Ernai Gazte antolakundeko militantei ertzaintzak. Saloa Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, epailek 2.500 euroko isuna nabarmeki proportzioz kanpokoa dela zehaztu dute, zigortutakoak gazteak direlarik, epailek uste dute hauen errenta apala dela eta ondorioz isunaren ordainketa gurasoen ondarearen bitartez burutuko dela. Bilboko isunen kasuan, zigorra 601 eurokoa izan beharko lukeela zehaztu dute. Gasteizkoei dagokionez, isunaren baliogabetasuna ebatzi dute epailek, ertzaintzaren dispositiboa burutu zuen arduradunak, ez zuelako inongo oztoporik zehaztu, ertzainetxearen ohiko jardunean ala inguruko espaloietan. Lakuako kontseilariak aurrekontu proiektua aurkezten eta defendatzen hasi dira jada Gasteizko legebiltzarrean eta akordioetara heldu nahi dutela berretsi du Noelde Anju sailburuak interes alderdikoiak albo batera uztera deituz. Borondate politikoa baino ez da behar. Utz ditzagun alde batera interes alderdikoiak. Gobernua osatzen dugun bi alderdiek egin dugun bezala. Eta azter ditzagun batasun puntuak ziurrenik asko izan daitezke eta. Berehala erantzun dio, Sumarreko Jon Hernandez sailburuari zail ikusten duela Lakuak aurkezten duen proiektuaren inguruan akordio batera heltzera eta zera galdetu du. Nola da posible politika berberak negoziatu nahi izatea Sumarrekin eta Partidu Popularrarekin? Gu ez gatoz bat aurrekontu planteamendu horren lehentasunekin.
Hurrengo sailburuak izango dira segurtasuneko Bingen Zupiria, hezkuntzako Begoña Pedrosa, industriako Mikal Jauregi eta unibertsitateetako Juan Ignacio Pérez Iglesias. Gaur beraien txanda izango da, baina adi, azken honek ere bere blog pertsonalean kexa adirazi duelako EHuk 2026 urteko ekarpenaz egin duen prentsa agerraldiaz. Eta sailburuak esan du hizkuntza hiperbolikoak ez duela Euskal Herriko Unibertsitatearen finantzaketa hobetuko. Bestelako kontuetan Arabako Foru Aldundiak zigor espedientea zabaldu du Bernedoko udalekuak antolatzen dituen sarrera Euskal Udaleku elkartearen aurka. Hala iragarri du Ramiro Gonzálezek batzar nagusietan. Bi arrazoitan oinarritzen da espedientea, udalekuak burutuko zirela ez jakinarazteagatik eta Foru Aldundiaren dokumentazio eskaera ez erantzuteagatik. Esta actividad no ha estado nunca inscrita en la Diputación Foral de Álava. Nunca. La realización del Udaleku no ha sido comunicada ni al Departamento ni al Instituto Foral de Juventud. La Diputación, por lo tanto, no conocía de su existencia. Eta nazioarteari dagokienez palestinar baten tortura irudiak zabaldu zituen fiskaloia atxilotu du Israelgo poliziak ostiralean bere dimisio aurkeztera behartu zuten eta igandetik zeraman desagertua. Filtratutako irudietan erreserpistek preso palestinar bat ezkutuekin inguratu eta obiektu zorrotz bat uzkitik sartzen diotela ikusten da. Atxilotua ospitalera eraman zuten. Gorputzaren goiko aldean eta uzkian zaurilarriak zituen, zehaztu du Israelko giza eskubidan aldeko medikuak gobernuz kanpoko erakundeak. Israelgo armadakiek jakinarazi du torturatutako presoa Egiptora deportatu dutela azken preso truketan. Testu inguru honetan ere bahiturik gabe Israel palestinarrentzako heriotza zigorrak bideratzen ere hasia da. Horixe berare aipatuko dugu gaurko honetan. Eta kirol kontuetan esango dugu Osasunak hutsna berdindu duela Oviedoren aurka 2025-2026 denboraldiko 11. jardunaldian eta honela Nafarroako taldeak estreinakoz lortu du Adarretik kanpo liga honetan. Iker Muñoz. Obviamente queríamos la victoria, no ha podido ser, nos vamos con el empate, pero la verdad es que es un empate que refuerza mucho al equipo, sobre todo fuera de casa y nos da mucha fuerza para lo que viene. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Ohiko autopilaketak daude Barakaldo eta Leioa inguruan Pelle. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Zerua zikinako agertuagatik eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira lurralde osoan eta eguraldia argia eta atsegina izango da. Eguerditik aurrera aldiz, mendebaldetik barrena erdi mailako hodeiak ugaritu egingo dira, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen hemenka lautanta botatzea, gehien bat kostaldean, baina uskeria izango da eta gehienean ateri eutxiko dio. Hegohaizeak joko du, bolada zakar edo oso zakarrekin, bereziki goizean gehien bat lurralderen ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek nabarmen gora egingo dute, 8 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, bereziki kostaldean goiza oso epela izanik, Maximoek ere gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 18 eta 22 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohikoa den bezala urte sasoi honetan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Joarraizburua teknikan, azaroak 4 da, asteartea. Informazioaren aria. Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzea salatzeagatik Ernai Gazte Antolakundeak jasotako isunak irauli ditu justiziak. Protestak legez kanpokoak izan arren zilegiak zirela ohartarazi dute adierazpen askatasuna modu aktiboan gauzatzeko ariketa izan zirelako. Mozalegea baliatu zertzaintzak 290.500 euroko balia zuten 133 isun jarri zizkien Ernai Gazte Antolakundeko militantei Bilboko Espainiar Gobernu Ordezkaritzan zein Gasteizko Olagibelgo ertzaintzaren egoitzara kateatzegatik 2023 urtean. Gazte Antolakundeak ostera isunak ordaindu eta epaitegietara jotzea erabaki zuen. Proportzio gabeak dira ebazpen guzti hauek eta hori dago defendatuko duguna, arrazoitu gabeak dira, esarritako
isunen muntak oso altuak dira, guztiz ezoikoak. Gasteizkoa Bilboko isunetaz epaitegiek ebatzitako antzekoa da, bi epaiek diote mobilizazioak legezkanpokoak zirela, ez zirelako aurretiaz jakinarazi. Hori bai, epaileek hauen zilegitasuna azpimarratu dute, eserialdia, kateatzeak eta pankartak komunikazio sozial ekintza zirela zehaztu dute elkartze eta askatasun eskubideen artean dagoena. Ondorioz, ezela Mozal legearen 36.3 artikulua urratu azpimarratu dute. Azken honek zuzeneko eragina du, ezarritako isunekin epailen ustetan neurrigabeak izan zirelarik. Ezela kalte ekonomikorik egoneren nabarmendu dute, lanera ala hezkuntza zentroetara joan behar ziren pertsonek jasandago eragozpenetatik harago, halaber, egontzen trafiko nahasmena ertzaintzak areagotu zuela ere aipatu dute. Horren adibide da, lurran eseri ziren gazten identifikazioa errepidean bertan burutu zela, ez plaza eliptikoaren barnekaldean. Epailen ustetan, gazteak bertara leku aldatzeak trafiko nahasmen arintzen lagunduko luke. Eta azkenik 2.500 euroko isuna nabarmenki proportzioz kanpokoa dela zehaztu dute. Zigortutakoak gazteak direlarik, epailek uste dute hauen errenta apala dela eta honen bestez isunaren ordainketa gurasoen ondarearen bitartez gauzatu dela. Bilboko isunen kasuan, zigorra 601 eurokoa izan beharko lukela zehaztu dute, eta Gasteizkoei dagokienez, isunaren baliogabetasuna ebatzi dute epaileek. Ertzaintzaren dispositiboa burutu zuen arduradunak ez zuelako inongo oztoporik zehaztu ertzainetxearen ohiko jardunean ala inguruko espaloietan. Eta goizeko 8 eta 9 direla esango dugu, palestinar baten tortura irudiak zabaldu zituen fiskaloia atxilotu dela Israelgo poliziak, ostiralean bere dimisio aurkeztera behartu zuten eta igandetik zeraman desagertua. Fiskaloiak pasaden udan SDR maineko kartzelan palestinar batek jasotako tortura eta abusuak ikusten diren bideo bat zabaldu zuen. Filtrazio hori leporatuta atxilotu dute astelehen honetan bertan. Poliziak berak igorri du ohar laburra azalpenak ematen. Benjamin Netanyahuren esanetan, Israelen aurkako inoizko eraso propagandistikoena izan da. זה אולי הפיגוע ההסברתי הקשה ביותר שמדינת ישראל חוותה. Filtratutako irudietan, erreserbistek preso palestinar bat ezkutuekin inguratu eta objektu zorrotz bat uzkitik sartzen diotela ikusten da. Atxilotua ospitalera eraman zuten. Gorputzaren goiko aldean eta uzkian zauri larriak zituen. Horrela zehaztu du Israelgo giza eskubideen aldeko medikuak gobernoz kanpoko erakundeak. Israelgo armadak jakinarazi du torturatutako presoa Egiptora deportatu dutela azken preso truketan. Otsailean Israelgo armadak erreserbako 10 soldadu atxilotu eta 5 zigortu zituen muturreko indarkeriaz atxilotuaren ipurdian eta uzkia sastakatzea egotzi zieten. Pasaden igandean zigortutako erreserbistek prentsa agerraldia burutu zuten, besarkada jaso beharrean akusazioak jaso zituztela deitoratu zuten. Ez zirela isilik geldituko eta borrokan jarraituko dutela esan zuten aurpegia estalia zuten soldaduek. Eta esango dugu baita ere baiturik gabe, Israel palestinarrentzako heriotza zigorrak bideratzen hasi dela jada. Segurtasun batzordearen onarpenaren ostean, Israeldarrak hil dituzten pertsonei heriotza zigorra aplikatzeko hurrengo pausoa parlamentua izango da. Ekimena Itamar Ben Gibren botere judutarra alderdiak sustatu du. Muhzakot, reaiot. Galierz baituen aferetako koordinatzaileak esan du, Benjamin Netanyahu lehen ministroak bat egin duela proposamenarekin. Gazan ez dagoen ez baiturik ekimena bideragarriagoa dela erantzi du. יודעת מצוין, ואני אומר לכם, Ben-Gvir segurtasun ministroak azaldu duenez, heriotza zigorra arrazakeria ala areriotasunagatik Israelgo estatuaren aurka norbait akatu duen terroristei aplikatuko zaie. Galdera da, zer ote den terrorista? Orain artean, okupazioari aurre egin dion edozein palestinarrek terrorista etiketa jaso izan du. Basueten abiatu denetik Israelek 236 lagun hil ditu, atzo egurra biltzera joan ziren 2 pertsona, Gaza hirian 2 adingabe zauritu dituztere, eta Cisjordania okupatuan 2 hildako izan dira. Gurera itzuliaz, Lakuako kontseilariek aurrekontu proiektua aurkezten eta defendatzen hasiak dira Gasteizko legebiltzarrean. Akordioetara heldu nahi dutela berretsi du Noel de Anjou sailburuak interes alderdikoiak albo batera uztera deituz.
Bitarte, Imanol Pradalesen gobernuko sailburuak legebiltzarreko arlokako batzordeetatik igaro beharko dute, EAJ eta PSeren koalizio gobernuak aurkeztutako aurrekontu proiektu partidak zehatz mehatz azaltzeko. 16.738 milioikoa da Lakuako gobernuaren aurrekontu proiektua. Aurrekontua oposizioarekin hitz egin aurretuk aurkeztu zuen Lakuak eta orain honi ekarpenak egitera deitu du Danju Finantza eta Ogasun sailburuak norberaren interesak alde batera utziz. Borondate politikoa baino ez da behar. Utz ditzagun alde batera interes alderdikoiak. Gobernua osatzen dugun bi alderdiek egin dugun bezala. Eta azter ditzagun batasun puntuak ziurrenik asko izan daitezke eta. Voxekin izan ezik, Danjuk dio alderdi guztiekin negoziatzeko borondatea duela EH Bildutik Partidu Popularreraino sumarretik pasatuz. Gu ez gatoz bat aurrekontu planteamendu horren lehentasunekin. Berehala erantzun dio Sumarreko Jon Hernandez sailburuari, zail ikusten duela Lakuak aurkeztu duen proiektuaren inguruan akordio batera heltzea eta zera galdetu du. Nola da posible politika berberak negoziatu nahi izatea Sumarrekin eta Peperekin? Y que perjudica claramente las clases medias de los autónomos. Aún así, le digo que si podemos hacer algo por intentar mejorar este presupuesto que hoy nos trae, nos sentaremos a hacerlo. Eta Alberto Gotxi Pepeko parlamentaria entzunda, badirudi erakargarriagoa egiten zaiela beraiei Lakuaren proposamena ezkerreko oposizioari baino. Noel Danjuren sailburuaren baieztapenen aurrean, EH Bilduko bozeramaile Peio Otxandianok ukatu egin du aurrekontu proiektu hau edakorra denik. Esan beharra dagoela, aurrekontu ez dela espansiboa. Eta uste dute mezua eman dela komunikabideetan. Azkundei nominala 4,pikukoa da, baina PIB-aren barne produktu gordinen defraktorea aplikatzen bada, azkundea aurrekontu honena oso txikia da. Beraz, praktikoki orain dela urtebeteko antzerako aurrekontu baten aurrean gaude. Uste dut hau importantea dela esatea. Eta ez diot hau ez da kritika politikoa zuen departamentuari, baina... Laster irekiko den negoziazioari buruz, Otxandianok iragarri du EH Bildun etxebizitzari buruzko proposamen bat dutela eta Lakuak beraiekin kontaktatzeko zain daudela. Aurrekontuak Gasteizko legebiltzarrean gaur aletuko dituzten urrengo sailburuak dira, segurtasuneko Bingen Zupiria, hezkuntzako Begoña Pedrosa, industriako Mikel Jauregi eta unibertsitateetako Juan Ignacio Pérez Iglesias. Azken honek ere, bere blog pertsonalean kexa agertu du Euskal Herriko Unibertsitateak 2026 urteko ekarpenaz egin duen salaketa dela. Eta sailburuak esan du, hizkuntza hiperbolikoak ez duela Euskal Herriko Unibertsitatearen finantzaketa hobetuko. Juan Ignacio Pérez Iglesiasek azaldu du, Bengoetxea errektoreak bidalitako gutun batean 100 milioi euro baina zertxo bat gehiago soldata igoeretarako edo neurri baliokidetarako erabiliko litzakeela eta 51 milioi euro azpiegiturentzat. Eskatutakoak ez duela eduki akademikorik jakinarazi du eta erantsi du ere paralisiala kolapso aipatzen bada hori ez dela arrazoi ekonomikoen ondorio. Unibertsitate publikoa ariete politiko gisa ez erabiltzeko ere eskatu du sailburuak. Eta Margarita Logroño ala David Cantero izango dira Osakidetzako hurrengo zuzendari orde, beraien izendapena ofizial bihurtu da astelehen honetan Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu ostean, eta hain zuzen Lorea Agirre Osakidetzako zuzendariak izendapen hauek eman zituen irailaren 29an, hautapen prozesua oraindik zabalik zegoelarik. Pasadean irailaren 29an iragarri zituen izendapenak Lorea Bilbao Osakidetzako zuzendari berriak. Arraroa da, orduan egin izana, izan ere irailaren 23ko agintaritzaren aldizkarian ateratziren deialdi publikora postuak eta bertan zehazten zenaren arabera urriaren 7an amaitzen zen hautagaitzak aurkezteko epea. Euskal Herria Bilduko Rebeka Uberak azalpenak eskatu dizkio beraz Osasun sailburu Alberto Martinezi. Izendapena askeko karguak diren arren, izendapena ezin baita hautagaitzak aurkezteko epea amaitu arteekin. Martinezek Osakidetzako zuzendari berriaren jarduna defendatu du legearen araberakoa dela azalduz. Izendapenen formaz gain izenek ere deitu dute arreta. Margarita Logroñorena bereziki 2016-17ko anestesiako espezialitateko enplegu publikorako eskaintzan izandako ustezko irregulartasunengatik ikertua izan zelako. Sailburuak gogora ekarri du azken
erresoluzio judizialean epaileak aurretiazko ekinbidetan jarraitutako auziak gauzatzea adostu zuela. Informazioaren aria. Arabako Foru Aldundiak zigor espedientea zabaldu du Bernedoko udalekuak antolatzen dituen sarrera Euskal Udaleku Elkartearen aurka. Horixe bera, iragarri du Ramiro Gonzálezek batzar nagusietan. Bi arrazoitan oinarritzen da espedientea. Udalekuak burutu zirela ez jakinarazteagatik eta Foru Aldundiaren dokumentazio eskaera ez erantzuteagatik. Esta actividad no ha estado nunca inscrita en la Diputación Foral de Álava. Nunca. La realización del Udaleku no ha sido comunicada ni al Departamento ni al Instituto Foral de Juventud. La Diputación, por lo tanto, no conocía de su existencia. Ramiro Gonzálezek azaldu du, irailaren 15ean izan zutela udaleku hauen berri, 11 mezu baten ondorioz, diputatu nagusiaren esanetan jarduera ez da inoiz Arabako Foru Aldundian inskribatuta egon eta ez zitzaion Gazteria Sailari jakinarazi. Gogor jo du udalekuen aurka, mai gainean diren salaketak kontuan hartuta Bernedoko jarduerak onartu ezintzat jo ditu eta horietako batzuk delituak izan daitezkela gaineratu du. Partidu Popularrak ikerketa komisio bat galde egin du eta urtetan antolatu izan den udaleku honen aurrean ardurak ez direla onartzen kritikatu du. EH Bilduk epaitegietako gardentasun falta salatu du, ez baitu normaltzat jotzen adin txikikoekin lortutako salaketak galtzea. Eta horrez gain, morboan jausteko arriskuaz ohartarazi du bereziki ultraeskuinaren desioari meina eginez. Eta legeaz gaindi urriak 12ko falangeren ekitaldia ezin zitekela saiestu defendatu du ere Ramiro Gonzálezek. Bere aburuz, bidea falangeren ilegalizazioa izan behar du. Gonzálezek azaldu du ezin zela manifestazioa debekatu. Memoria Demokratikoko legeak ordea frankismoaren gorazarre egiten duten ekitaldeen ospakizuna debekatu. Bere ustetan, bidea falangeren ilegalizazioarena izan beharko luke. Esan du, gaurkarkoz falange alderdi legal badela eta honen bestez manifestaziorako eskubidea duela. Bere ustetan, halakoak berriro ez gertatzeko soluzio logikoa ilegalizazioarena litzateke, motiboak soberan direla gehitu du ere. Este es un grupo político, es un partido político. Aunque no nos guste aunque no nos guste a la mayor parte de los que estamos aquí, es un partido político. Y es un partido político que tiene todos los derechos como partido político. Y hay un derecho que es un derecho básico, que es el derecho de manifestación recogido en la Constitución española. ¿Cómo impedir que un partido político en plenitud de derechos ejerza un derecho constitucional? Eta aukera ere baliatu du faxisten aurka egin zuten herritarrentzat, faxismoari demokraziarekin egiten zaiola aurre gehitu du eta ez indarkeria gehiagorekin. Eta aurrera jarraituztokiko bestelako kontu bat ere aipatu beharra dugu. Zehazki, segurtasuna ardatz aurkeztu du Juan Maria Burtok Bilborako aurrekontu proposamena, 751 milioi euroko kontuek segurtasunaz gain etxebizitza, hirigintza, zerbitzuak eta enplegua indartu asmo dute. Aburtok ziurtatu du aurrekontu proposamenak bat egiten duela hiritarren beharrekin. Aurrekontu jasangarria eta aurrekontu koherentea. Koherentea bilbotarron behar izanekin. Horrezegatik, indartzen ditugu segurtasuna, etxebizitza, inbertsioa, zerbitzuak, gizarte kohesioa eta enplegua. Aurkezpenean zehar segurtasunean egingo den esfortzua nabarmendu du alkateak, 900 udaltzain historiako plantillarik handiena eta Santutxun komisaldeki berri baten irekiera daude proposatutako ekinbideen artean. Etxebizitzari dagokionez, udalak 122 handitu du hiri berroneratzerako eta surbisarako partida eta udal etxebizitza sozietate publikoaren 27,8 milioi euroak batuta 32 milioi eurotik gora da. Informazioaren aria. Eta goizeko 8:21 diralare esango dugu, Jose Angel Agirre Bengoa zendu dela gaixotasun luze baten ostean, Altsasuko alkateoia, Eusko Alderdi Jeltzaleko Napar buru batzarreko presidente izan zen 2004 urtetik 2012 eta baita Euskadi buru batzarreko kide ere. Altsasun jaioa 1952an eta EAJaren Asamblea Nazionaleko kide izan zen 1987tik 1991 honen ostean,
Napar buru batzarreko kide izan zen eta baita Altsasuko alkate eta zinegotzi. Nafarroko parlamentari ere izan zen, Nafarroa Bairen eskutik 2007-tik 2011-ara. Ogibidez, nekazaritza arloko ingeniari teknikoa zen, Agirrebengoa eta nekazaritza elikagaien sektorean jarduntzen. Ostera, baita, Lakuako nekazaritza sailaren mendikoei enpresa landa garapen zuzendaria izan zen. Nafarroko untxi ekoizlen kooperatibako kide ere izan zen bera. Eta honekin batera, Altsasuko alkate zela Arabako eta Gipuzkoako beste zenbait herritarrekin batera, N1 errepidaren etzegarate mendateko tartea konpontzeko eta zabaltzeko negoziaketan hartu zuen parte. Unai Ualde, Nafarroa buru batzarreko eta Nafarroko parlamentuko egungo presidente eta Altsasuko alkate ere izandakoak berak, Agirrebengoaren eskuzabaltasun eta ikuspuntuan nabarmendu ditu, oharbidez eta haren ibilbidean izandako eragin ere eskertu du. Hoi kolegez, aurreko kontu ekonomikoak ere aipatu beharra dauzkagu goiz honetan, izan ere gutxieneko soldataren eztabaida eskatzeko manifestazio deitu dute LAB, ELA, SK, Esteila, Siru eta Etxalde sindikatuek heldu den azaroaren 12-rako. Sindikatuek Lakuako gobernuaren parean hasiko dute mobilizazioa, PSE Euskadiko Ezkerraren egoitzan eten, eta Sabin Etxea parean bukatuko dute. Garazi Castaño. Osoko bilkuran gutxieneko soldataren aldeko herri ekimen legegilea eztabaidatzea onartu dezatela eskatuko dute sindikatuek. Uste dute gutxieneko demokratikoa dela kontuan hartuta 128.495 sinadura jaso dituztela afera Gasteizko legebiltzarrera eramateko. Manifestazioa Bilbon egingo dute goizeko 11:00 abiatuko da Lakuako gobernuak Bizkaiko hiriburuko kale nagusian duen egoitzatik. Eta PSeren egoitza aurretik igaroko da Sabin Etxean amaitzeko ostean. Sindikatuek gogora ekarri dutenez, EAJak beraria zagertu du gutxieneko soldataren herri ekimen legegilearen aurkako iritzia. Izan ere, azaldu dute jeltzaleek aitzaki gisa jarri dutela gutxieneko soldataren erabateko eskuduntza aldarrikatu beharko litzatekela, eta sindikatuen ekimenak ez duela hori eskatzen. Aldiz, Lakuako gobernuak ekimenaren aurkako txostena argitaratu zuen esanez, sindikatuek erabateko eskuduntza eskatzen dutela. Sindikatuek diote pentsiodunekin gertatzen den bezala Gasteizko parlamentuan iruzur demokratikoa egin nahi dutela. Uste dute eztabaidari uko egiteak agerian utziko lukeela politikaren ikuspegi elitista eta autoritarioa. Izan ere, zailegitzat jo dute alderdi bakoitzak bere iritziak mahai gaineratzea, baina ez eztabaida bera ukatzea. Eta aipatu beharra dugu baitare, mobilizazioan dabiltzala Nafarroako lanbide heziketako irakasleak kexu dira eta lehenbiziko mobilizazio eguna izan dute astelen honetan. Hezkuntza departamentuan elkarretaratzen dute zehazki instituzioaren isiltasunaren aurrean 3 eguneko grebari hasiera emanez. LAB, Esteila, SELA eta Komisiones Obrera sindikatuek baliabideak galdegin dituzte kalitatezko hezkuntza bernatu asmoz. 1.200 irakasle eta 28 ikastetxe daude deituta 3 greba egunetarako. Irakasleen lan gainkarga oso arki gelditzen ari dela dio LAB sindikatuko Odei Tapiak. Sindikatuen helburua lan heziketa duina aldarrikatu eta lortzea dela azaldu du. Aldarrikapenak argi. Arrokeri gutxiago eta prestasun gehiago eskatzen diogu hezkuntza departamentuari, murrizketa gutxiago eta baliabide gehiago, improvisazio gutxiago eta konpromiso gehiago, soldatari dagokienez diskriminazio gutxiago eta erosahalmena berreskuratzea, ratioak jeistea eta espazioak egokitzea, eta esan bezala gainzama gutxitzea eta irakasleon egonkortasuna lortzea. Sindikatuek deialdia positiboki baloratu dute, 100 irakasle mobilizatu direla nabarmendu. Zarratsaldean ere protestekin jarraitu dute. Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak ordea 107ko jarraipena besterik ez duela izan eman dio aditzera prentsari, grebanen izaera politikoa kritikatu du. Astearte honetan bigarren eguna izango du grebak. Sindikatuek dei egin diete irakaslei mobilizatzera eta gogora ekarri dute goizeko lehen ordutik izango direla piketeak antolatuta. Gaur urepe jarri dut be
Goizeko 8:26, nazioartera jo beharra dugu eta hasi beharra dugu errepaso hau Espainiar estatutik. Defentsak eta fiskaltzak Álvaro García Ortiz, estatuko fiskal nagusia defendatu dute, Ayusoren mutilaren kasuaren inguruko filtrazioaren kasua prefabrikatua delakoan. Ez dagoela frogarik ere aldarrikatu dute. Itxaso Leon. Álvaro García Ortiz defendatzen duen estatuko abokatutzak eta fiskaltzak Espainiako estatuko fiskal nagusia babestu dute. Astelen honetan epaitu dute ezoiko prozesu batean. Alberto González Amador, Isabel Díaz Ayusoren bikotearen inguruko informazioa filtratu izana leporatu diote ustezko probarik gabe. Andrés Martínez Arrieta epaimaiburuak bere burua egozten zaizkion delituen egiletzat jotzen duen galdetu dionean ezetz erantzun du García Ortizek. Señor García Ortiz, ha oído los hechos de punibles que son objeto del presente juicio oral. ¿Se considera autor responsable de los delitos que se le imputan? No. Espainiako estatuko fiskal nagusia defendatzen duen estatuko abokatuak astelen honetan auzitegi gorenean hasi den epaiketan salatu duenez, Ministerio Publikoaren burua erruduntasun presuntzio baten biktima izan da eta irregulartasun ugari egon dira ikerketetan. Hori dela eta erregistroetan lortutako materiala baliogabetzea eskatu du. Hasta 3 autos dictó el instructor rechazando diligencias muy relevantes solicitadas por la defensa. Me remito a nuestro escrito en el que especificamos los autos y las concretas diligencias rechazadas. Consuelo Castro estatuko abokatuak epaiketaren hasieran adierazi duenez, hainbeste izan dira irregulartasunak fiskal nagusiari prozesu bidegabea egin zaiola esateko aukera ematen dutela. Basta con enumerar las diligencias que el instructor acordó de oficio para constatar que todas ellas estaban encaminadas a probar la culpabilidad del investigado y ninguna, en cambio, a comprobar la posibilidad de otras hipótesis alternativas. Erantsi duenez, fiskal nagusiak ezin izan du bere burua behar diren baldintzetan defendatu, Angel Hurtado magistratu instruktoreak beste edozein alternatiba baztertu zuelako. Hala, aurrez erruduna zelako ideiarekin jardute aurpegiratu dio, froga inkriminatzaileak soilik bilatuz. Auzitegi gorenetik irtetean txalo artean hartu dute García Ortiz. Fiskal nagusiak 6 urtera arteko kartzela zigorra jaso dezake auzi honen baitan, 12 urtera arteko gaitasun gabetzea eta 400.000 euro baino gehiago ordaindu. Eta ipatu beharra dugu baita Carlos Mazón, Valentziako Generalitateko presidenteak dimisio manduela goidaren tragediatik urte betera, ez du hauteskunde deirik egin, eta esango dugu dimisioa aurkeztuarren gaur bertan, bertako Valentziako gobernu kontseilua ere, berak zuzenduko duela. Egoi Belategi, egunon? Egunon, pei egunon entzule guztiak, dimisioa, arraroa, etorrendik ere erantzunak, baino gutxiago dira, gehiago dira galderak barkatu. 200 hildakotik gora eta urtebeteko ikamikak bizkar gainean bere dimisioa aurkeztu zuen atzo, Carlos Mazonek edo halako zerbait egin zuen. Agerraldi bitxia izan zelako, biktima gisa aurkeztu zuen Mazonek bere burua eta dimisio hitza erabiltzeari ere izkin egin zion. Baina bai, Mazonek presidente karguari uko egin dio. Les puedo asegurar que por voluntad personal habría dimitido hace tiempo. Ha habido momentos insoportables para mí, pero sobre todo para mi familia. Creía de corazón que me sería más fácil demostrar desde esta atalaya lo que ocurrió en la gestión de la emergencia, la información de la que no dispusimos, las ayudas que no llegaron y sobre todo que podría ayudar a levantar esta tierra después de la devastación. Pero ya no puedo más. Mazonen agerraldiaren ostean, Maribel Vilaplana kazetariak epailaren aurrean eman zuen bere lekukotza, testigu gisa, lekuko klabea da kazetari hau Mazon arekin egon baitzen bazkaltzen, Elbentorro jatetxe ospetsuan, kudeak eta guztietatik aparte, segurtasun protokolo guztiak, martxan jartzen ari ziren bitartean. Ez du berritasun gehiagorik eskaini Mazonek, azaldu du bazkaltzen zuen bitartean, presidentea komunikatuta zegoela une oro, telefonoz hitz egiten zuela eta baita idatziz ere. Eta Gerald Darmanin Frantziako Justizia Ministroak ostiralean bisitatu zuen Nicolas Sarkozy Lasanteko espetxean, honen aurrean piztu den polemikaren baitan esan du bere lana besterik ez zuela egin. Donc je fais mon travail de ministre. J'imagine
que si je ne faisais pas mon travail de ministre ou qu'il arrivait quelque chose au président Sarkozy en prison. Bere bisitak haserrea sortu zuen justizia munduan 30 abokatuk salatu dute ministroa interes gatazka leporatuta. Dagmaninek justiziaren independentzia beti defendatuko duela aldarrikatu du. Prentsaurrean azaldu duenez, bere lana egiten ari zen ministroa, besterik ez, Sarkozyren baldintzak egokiak ote ziren bertatik bertara zehaztu ahal izateko. Gogora ekarri du Sarkozy errepublikak modu berezian babestutako pertsona dela. Eta aipatuko dugu baita Al-Qaedari lotutako Jenim talde armatu islamista blokeo estrategikoa ezarri duela Maliko junta militarraren aurka eta gero eta gertuago du Bamako hiriburua. 2021ko estatu kolpearen ostean ezarritako gobernua ez da gai izan. Orain artean matxinada jihadista kontrolatzeko Errusiaren aldetik zuzeneko babesa izan arren. Erregaia erosteko jara luzeak ohiko bilakatu dira Bamakon eta junta militarrak kontrolatutako bestiretan Jenin taldeak iparraldeko mugetako errepidei ezarritako blokeoaren ondorioz. Akera ibi buone Côte d'Ivoire, akera ibi buone la Guinea. Irailean iragarri zuen talde armatu honek erregaien importazioak ez zituela gehiago baimenduko. Era berean gasolina garraiatzen duten kamioetako gidarien aurkako erasoak areagotu dira. Erregai horren zati handi bat Mauritania, Algeria edota Libia bezalako herrialdetatik dator eta aspaldi du Al-Qaedaren bazkide den talde islamista honek Maliko iparraldearen kontrola. Baina une honetan Senegal edota Ginearekiko mugetan jarduteko gai dira ere. Wagner talde Errusiararen Afrikako filiala Korps deitzen da eta une honetan Malin 1000 mertzenarioen guru dauden arren momentuz ez dira gai izan egonkortasuna bermatzeko baja asko jasan dituztela uste da gainera. Azken asteetan Sahelen zituen posizioak indartzeaz gain hegoalderantz ere egin du talde jihadistak. Bamako hiriburua momentuz urrun dute, baina blokeoaren ondoriozko gobernuaren kolapsoa gero eta gertuago dago. Jenim taldeak Afrikako mendebaldeko lehen estatu islamikoa eratu nahi duela dio, bertatik bere iraultza fundamentalista zabaltzeko. Baina egiari zor fundamentalismo erlijiosoarekin zerikusi gutxi dute bere iturri ekonomikoek. Izan ere, Sahelean zehar garraiatzen diren arma, droga eta mineral trafikoarekin finantzatzen da bereziki adituen arabera. Ba, hauekin heltzen gara, eskerrik asko gehi. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Eta Osasuna Kutxna berdin du Oviedoren aurka, lehenbiziko puntua sadarretik liga honetan. Iraia Kamra, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzuleak, lehen zatian Real Oviedo oso indartsu zela iratu bada ere Osasunak izan du gola sartzeko aukerarik onena eta oso gutxigatik ez du aurrea hartu markagailuan. Bigarren zatian Asturiaseko taldeak tarte batzuetan presio handia egin du eta Fede Binasen bitartez 79 minututan gertu izan du gola, baina baloia gora joan da. Iker Muñoz partida osteko valorazio egiten. Obviamente queríamos la victoria, no ha podido ser, nos vamos con el empate, pero la verdad es que es un empate que refuerza mucho al equipo, sobre todo fuera de casa y nos da mucha fuerza para lo que viene. Liga berriro gelditu baino lehen Osasunak Sevillaren zelaian jokatuko du larunbatean 4:04 Listiren gizonek beste aukera bat izango dute bertan etxetik kanpoko lehenengo garaipena eskuratzeko. Bestalde Beñat Senarrek lortu du larunbat honetan Irungo pilotalekuan jokatuko den B-serieko lauterdiko txapelketako finaleko txartela Muruari 16 tantoko aldea aterata. Ataundarrak partida biribila osatu du ezinan geratu den Muruaren aurka, sakeaz min eman dio aurreneko tantoetatik eta Ander Muruak ahalegina egin badu ere bistakoa izan da ez dela kantxan sekula lekutu. 2 tanto segidan egiteko gai ez da izan arrasateko pilotaria, eta horrek aurrean nahi baina lehen etxea hartzea besterik ez zaio geratu. Larunbatean berriz Amianoren etxean jokatzea dagokio Ataundarrari. Hauekin galditzen gara, eskerrik asko Iraia. Gero arte. Eta albistegia borobiltzeko esango dugu Jakoba Errekondo agronomo eta paisajistak jasoko duela 2025 urteko Ricardo Arregi kazetaritza sariaren orezko mugarria, azaroaren 26an Andoainen burutuko den ekitaldian kazetaritza eta komunikazio sarietarako finalisten izenak asteazken honetan ere iragarriko dituzte. Errekondok baratza gure bizitzen erdigunean ekarri duela azken urteotan
izan hirian zein baserri inguruetan. Euskadi Irratian eta Argia eta Elhuyar aldizkarietan argitaratu ditu bere lanak eta hainbat argitalpen ere baditu, tartean Olarriaga marrazkilariarekin egin duen baratze egileen agenda bizi baratza izeneko liburuak. Irakurle eta zaleengana heltzeko baliabide garaikideak erabili izana ere goraipatu du epaimahaiak, izan zuzeneko topaketak, sare sozialak, podcastak edota YouTube eta Instagram ariak adibidez. Eta Euskal Sukaldaritza tradizionalaren topagunea ere bada Sara, Jakite elkarteak egun osoko egitarau zabala gauzatu du astelehen honetan. Goizeko 10etan hasi eta handik goiti hainbat hitzaldi eta mahai inguru izan dira, Euskal Sukaldaritza tradizionala ardatz hartuta. 3 hizkuntzatan antolaturiko topaketan parte hartze berezia izan da. Sukaldeetan ari diren profesionalen eta ekoizleen ondoan sukaldaritza eskoletan jarduten duten irakasleak izan dira. Xabier Zabaleta Kortazar Jakiteakeko lehendakariaren esanetan, Euskal Sukaldaritza tradizionalaren egoera ez da erraza. 2 arrazoi eman ditu sukaldariak. Lehena, urte luzeetan kea egiten duen sukaldaritza hobetsi dela, eta bestetik produktuen garestitzeak jendearentzat zaildu egin duela jatetxeetara joatea. Otik begira zaude, nik ezin dut ireki, egon gela hutsetik, joan dako familiarekin, ta ez dute zer entzuten isiltasun goronekin, ez dakit nola esan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okinez bada nabarmentzeko jazoerarik? Ohiko autopilaketak ditugu Barakaldo eta Leioa inguruan Pegi. Baitare aipatuko dugu Giogei errepidan ere autopilaketak dauzkagula, zehazki Zarautzerazko norantzan, beraz adibili bertatik igaro behar izan ez gero. Eguraldiari dagokionez esango dugu temperatura epelak dauzkagula une honetan, hegohaizearen ondorioz, hori bai gaurko honetan ere hegohaizea bizi izango dugu, 20 kilometroko haize ufadak ere egongo dira gure mendatetan, temperaturen errepasoa eginez esango dugu Gasteizen 8 gradu dauzkagula une honetan, Iruñan bezala 12 gradu Maulen, 16 gradu Donibane Garazin, 17 gradu Bilbo ala Baionan eta 19 gradu Donostian. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Zerua zikinako agertuagatik eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira lurralde osoan eta eguraldia argia eta atsegina izango da. Eguerditik aurrera aldiz, mendebaldetik barrena erdi mailako hodeiak ugaritu egingo dira, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen hemenka lautanta botatzea, gehien bat kostaldean, baina uskeria izango da eta gehienean ateri eutsiko dio. Hegohaizeak joko du, bolada zakar edo oso zakarrekin, bereziki goizean gehien bat lurralderen ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek nabarmen gora egingo dute, 8 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, bereziki kostaldean goiza oso epela izanik, Maximoek ere gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 18 eta 22 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohikoa den bezala urte sasoi honetan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Euskal Kostaldeko Geoparkea, patxadaz ezagutu nahi? Deskubritu ezazu oinez Geoparkeko birari esker. 3 etapa, 3 herri eta munduan bakarra den flixa. Debako, Mutrikuko eta Zumaiako itsaslabar eta mendi ikusgarriak zain dituzu ibilaldia aztezin batean. Sartu geoparkea.eus helbidean eta hasi abentura prestatzen. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus.
Hernaniko udala. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leioak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen. Badator Hernanikomik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Giuseppe Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernanikomik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zuere, Hernanin azaroaren 21 eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi pasata heldu zaigu analisi mailaren tenoria naiz irratira. Goiz honetan gurekin dauzkagu Eguzki Urteaga soziologa eta Jon Telleria naiz irratiko kazetaria. Egunon. Egunon. Bai, geixo egunon deizuela. Zer modu zaudete? Osondo. Bueno, nik gaur pixat impostorearen sindromearekin. Zeba? Bueno, Mikel Urdangarinen aulkia hartuta. Sekretua kontatu duzu. Bueno, entzulek ere esperoko zuten, ez da Eguzkirekin Mikel egon zela, ez da. Beste gainontzeko analisi maikidei esaten diogun bezala, ongi etorri naiz irratiko analisi maietara, Jon. Eta ariari jarraiki esango dugu. Palestinar baten tortura irudiak zabaldu zituen fiskaloia ere atxilotu dela Israelgo poliziak, ostiralean bere dimisio orkestera behartu zuten eta igandetik zeraman desagertua. Fiskaloiak pasaden udan ez derremaineko kartzelan palestinar batek jasotako tortura eta abusuak ikusten diren bideo bat zabaldu zuen. Filtrazio hori leporatuta atxilotu dute, astelen honetan bertan poliziak berak igorri du ohar laburra azalpenak ematen. Benjamin Netanyahuren esanetan Israelen aurkako inoizko eraso propagandistikoena izan da. זה אולי הפיגוע הסברתי הקשה ביותר שמדינת ישראל חוותה. Filtratutako irudietan erreserbistek preso palestinar bat ezkutuekin inguratu eta objektu zorrotz bat uzkitik sartzen diotela ikusten da. Atxilotua ospitalera eraman zuten. Gorputzaren goiko aldean eta uzkian zauri larriak zituela zehaztu du Israelgo giza eskubideen aldeko medikuak, gobernuz kanpoko erakundeak. Israelgo armadak jakinarazi du torturatutako presoa Egiptora deportatu dutela azken preso truketan. Kasu hau esanguratsua bada, albisteak irakurri ditugu, ikusi ahal izan ditugu ere tortura unearen bideori, filtratutako bideori, eta salatu dute, hauexek berak salatu dituenak, edo behintzat unea argitara atera duen pertsona. Ez dakit izan daiteke hau Israelen deribaren beste adibidetako bat, Eguzki, zurekin hasiko era. Argi dagona da, ez dela salbuespena, berrikitan jakinda Israelgo kartzeletan 83 palestinar hil direla eta tortura praktika ohikoa dela, ez? Eta hori ere egiten da, ez bakarrik instituzioen eta gobernuaren oniritziarekin, baizik eta horrek suposatzen du estrategia orokor baten baitan kokatzen dela, ez? Orduan hor, batez ere Israelgo gobernuari min egin diona izan da ejertzitoko fiskalak bideo hori filtratu zen 2024ko uztailean, izugarrizko iskanbila sortu zuen, oihartzuna izan zuen nazioarte mailan, eta horrek eragin zuen Israelko irudia kaltetzea aparte, presioa areagotu zuela Israelgo gobernuarengan, ez? Baina deigarria da Israelen polemika handiena sortu zuena etzen gertakaria bera, baizik eta filtratu izan.
eta horrek ere ongi adierazten du zer nolako klima politikoa nagusitu den Israelen, zer nolako impunitatea dagoen eta zer nolako deriba politiko batean erabat murgildua eta sartua dagoen Netanyahu. Gogoratu behar da, Netanyahuren gobernua mantentzen dela eskumuturraren babesarekin. Eta argi dagoena da, Netanyahuk ez badu estrategia horrekin jarraitzen, eskumuturraren babesa galduko lukela, eta horren ondorioz, gobernua eroriko litzateke, eta gogoratu behar da, Netanyahuk berak, Laheian daukan epaiketa posible horrez gain, badauzkala Israelen bertan 3 epaiketa pendiente, ez? Eta orduan, arrisku handia dituela, kartzelara joatea, eta orduan hori aintzat hartuta jarraitzen du bide beretik. Oso deigarria izan zen, Hamasekin akordioa lortu izan larren, eskumuturrak ez dimititu izana gobernutik. Eta horrek esan nahi du, segurazki Israelgo gobernuaren baitan, pakto delako bat zegoela, esanez, akordio batera iristen gera, Estatu Batuen presioa daukagulako, baina horrek ez du esan nahi, uko egingo diogunik gure helburuei, eta kasu honetan oso deigarria izan zen, Israelgo parlamentuak Zisjordaniaren anexioa bozkatu izana, eta horrez gainera ikusten ari gera kolonoen erasoak ugaritzen ari direla, azken 2 urteetan Zisjordaniaren kolonizazioa bikoiztu eginda, eta estrategia horrek jarraitzen du, eta horren bitartez lortu nahi dutena da, 2 estatuen aukera ezinezkoa bilakatzea, nahiz eta negoziazio politikoak hasi. Beraz, hor ikusten da, estrategia horren baitan kokatzen dela azken finean gertakizuna. Nik uste, erakusten duela, autoritarismoarekin maiz, nik uste dut gertatzen dela, babesten duenak, edo isiltzen denak, ez duela kontuan hartzen, besteekin jarrera autoritarioak dituenak etxekoekin ere, azkenean izan badituela, ez? Eta Israelen, ikusten ari gara Palestinaren aurkako txikizio guztiak, nolabait alako, ez dakit, kontrakotasun bat izan dezake, baina babesa ere izugarria duela Israelgo herritarren artean ere agerikoa da, lehen ere Netanyahu hauteskundeak behin baino gehiagotan irabazi dituelako, eta baita bera babesten dutenak ere, eta hemen, ikustea azkenean ez, bideo hori filtratu duenaren aurkako jazarpen horrek, ez dakit desagerpenarekin ere gertatu zen, ordu batzutan bere berri etzelako izan, eta ez dakit beste zerbait egin asmo ote zioten, eta azkenean bide judizialetik jotzea erabaki ote duten, eta orain ikusten ari gara azkenean Palestinaren aurkako jazarpen horretan ahotsa altxa dezaketenen aurka ere, estatuak bideratu dezaken garapena, eta erakusten du azkenean batzutan iruditeri bat eraiki nahi izaten dute agintari sionistek esanez, Palestinarrekin euren buruaren defentsan iaia edo zer onargarria egiten zaiela, baina aldiz, euren ustez elementu hori kenduta estatu demokratiko bat direla, ibilmolde demokratikoa dutela, eta hori batera ezina da. Zuk herri oso bat, kasu honetan Palestinar herria txikitu, desagerrarazi, bere lurrak okupatu, eta mundu guztiko inolako izugarrizko astakeriak egiteko gai bazara, oinarri horien gainean ezin da eraiki estatu demokratiko horik inolaz ere. Gero egia da, gure begiraetatik orain, Israelgo espetxeetan torturatu egiten dela jakiteak, ez dut uste inor harrituko duenik goazenean 2 urte ikusten ze sarraski mota egiten ari diren Palestinarekin, eta Israelek bere historia guztian egin duenarekin, torturaren inguruan gainera, esango nuke mendebaldean ere, ez demokrazia aurreratutzat genitzaken estatu guztietan, garaian garaiko egoraren arabera torturaren erailpena ohikoa izan dela, eta Euskal Herritik bertatik ere, maiz ikusi dugula, tortura salaketak izan direnean, tortura salaketa horiek ikertu beharrean, tortura salaketa egin duena ikertu dela, eta berdin estatu batuetan, Britainia Handian, Frantziako estatuan ere izan dira kasuak, beraz alde horretatik ez gehitu harritzen bai da neurrian oski. Goazenean ikusten, azkeneko 2 urtetan, nazioarteko zuzenbidearen arau guztiak aportu dituen estatu bat, nazioarteko diplomaziaren arau guztiak aportu dituen estatu bat, mendebaldeko demokrazia ustezko aliatu horietako herritarrak nazioarteko uretan atxilotu eta jazarri dituen herrialde bat, horren parean jartzen dugunean, ez? Halako kasuak, nolabait txikikeria bat edo iruditu altzaigula, baina egia da, bai
zorroztasunak, dokumentatzeak eta halako neurriek balio handia izan dezaketela neurri batean, Israelgo estatua bihurtu duten estatu ez demokratiko horren izaera horren salaketan naizta hori. Jartzen dugunean, Palestinarrekiko Israelek duen jarrera bat dena txiki geratzen da, ez? Neurri gabeko violentziaren erabileraren aldarria, gainera ez bakarrik egitea aldarria ere egiten dutelako. Aipatu duzue bai deriba bat, baita iruditeria bat, eta horren adibide ere bada, orain, Gazan baiturik gabe, Israel Palestinarrentzako heriotza zigorrak ere bideratzen hasia dela. Segurtasun batzordearen onarpenaren ostean Israeldarrek hil dituzten pertsonei heriotza zigorra aplikatzeko hurrengo pausua parlamentua izango da. Ekimena Itamar Ben-Gviren botere judutarra alderdiak sustatu du. מוחזקות ראיות Ben-Gvir segurtasun ministroak azaldu duenez, heriotza zigorra arrazakeria ala areriotasunagatik Israelgo estatuaren aurka norbait akatu duen terroristei aplikatuko zaie. Galdera da, zer ote den terrorista? Orain artean, okupazioari aurre egin dion edozein palestinarrek terrorista etiketa jaso izan du. Eguzki, aipatzen zenuen, horre deigarria dela, ultrek ez dutela dimititu, hau ere izan daiteke trukerako txampon edo, eta galdera klasikoa, hau nork geldituko du, nun dago muga, Eguzki? Badago eragile bakar bat, eta azken hamarkadetan horrela izan da, hori gelditu dezakena, eta horiek estatu batuak dira. Aliatu historikoak izan dira, Israelenak, bai laboristak, bai Likud gobernuan izan delarik ere, baina hor ikusten da azken finean presio hori egon arren, eta nahiz eta Trump jauren aliatu historiko bat izan, ikusten da hori horrela izan da ere, presio horrek bere mugak dituela, ez? Eta hor, jauren gobernuak badauka bide horri oso argi bat, ez duena nahi ez esplizituki adierazten, baina bide horri bat dauka. Eta nahi duena da, azken finean, pixkanaka, ezinezkoa bilakatu bi estatuen posibilitate hori. Kolonoen babesa erabateko izaten ari da, implantazioak Zisjordanian erabat eta abiadura handiarekin garatzen ari dira. Zisjordanian 3 zona daude, A, B eta C. Eta ikusten da azken finean, autoridade palestinarra kontrolatzen duen zona hori geroz eta gehiago murrizten ari dela, ejerzito israeldarra ere geroz eta kontrol gehiago jartzen ari dela, eta horiek nahi dutena da oso estrategia argi eta planifikatu baten bitartez, azken finean okupatu eta kolonizatu azken finean, ez bakarrik juridikoki, baizik eta praktikan, Palestina osoa, ez? Orduan, niri oso deigarria egiten zait entzutea Israelgo eskumuturrak zer nolako diskursoa daukan eta Israelgo gobernuak zer nolako praktika daukan. Eta historiari erreparatuz gogoratu behar da judutarrek holokaustua pairatu zutela, genozidioa pairatu zutela, eta konparaketa historikoak egiten ditugularik eta ikusten dugularik Israelgo gobernuak zer nolako jarrera daukan, populazio zibila hiltzearena, genozidio bat aurrera ematearena, gosea erabiltzea populazio zibilak hiltzeko, populazio oso bat desplazatzeko borontatea izatearena, jendearen erailketa planifikatu eta organizatu bat aurrera ematearena. Nire behintzat oso deigarri egiten zait, genozidioa eta horrelako exterminazioa pairatu den herri batek horrek berak antzeko estrategiak gauzatzea beste herri batekiko, ez? Eta historian hori gertatu duela ez hainbeste denbora, ez? Bigarren Gerra Mundialean gauzatu zelako, beraz, niri ez bakarrik txokatzen nau egoera horrek, baizik eta oso deigarri egiten zait azken finean judutarrak beraiek aplikatzea beraiek pairatu duten estrategia. Nazioartean jarraitu beharra dugu, Melissa Urakana ere aipatuko dugu, gogor jo duelako dagoeneko kulpatua den
Kubari, 200 kilometro orduko haizea eta zenbait puntutan ere 400 kilometro orduko haizeak ere izan ziren, euritekin batera, hainbat ondori izan ditu urakan honek Kuban, argindarraren mozketa masiboak, etxe bizitzen eta azpiegituren suntxiketa, baita ere komunikazioetan arazoak, uholde larriak, edota orain aurrera begirako arazo berriak, akaso egon daitezkenak, eltxo mota ezberdinekin, hauek gaixotasunak dituztelarik. Horiek ala, Euskadi Kubak ez urakana ez blokeoa lelopean diru kontua prestatu du, Melissa urakanarekin kaltetuak laguntzeko, gehiago jakiteko gurekin da ere Jon Betanzos, egunon? Egunon, bai. Aipatu dugu, apur bat nola kolpatu duen Kuba Melissa urakana, baina pentsatzen dute Euskadi Kubatikan, zuek zuzeneko iturriak izango dituzuela, zer jakin ahal izan duzue? Bueno, ondo esan duzun moduan kolpea latz izan da, ezta, Karibe osoan, oso potentzia handiko urakana izan da Melissa, baina, bueno, lehenengo gauza aipatu behar duguna da, 50 hildako baino gehiagok sortu ditu urakano hau Karibe aldean, baina horietatik 0 kubatarrak. Kubako defentsa sistema zibilak martxan jarri zen lehenengo momentutik, eta aipatu behar da ere, irla pasatzen ari den egoera ezaguna eta duela 75 urtetik ona, horrek ez dukentzen ondino Irlan eta ondino iroltzako Kubako iraltzan gauzak funtzionatzen direla, edo gauzak asko funtzionatzen direla, eta elkartasuna, disiplina eta olako elementuak martxan jarritak, zorionez, lehenengo gauzarik importantena bermatu du, ezta? Bizitza, 0 hilda Kuban, eta hori txalotzekoa da, eta arro egoteko modukoa da. Hori izan da, lehenengo elementurik importantena, gero baita ere, egun horietan, 750.000 biztanle baino gehiago desplazatu egin dira, ebakuatuak izan dira, gobernuen aldetik, eta, dana funtzionatu egin da, eta 5.000 erreskateak baino gehiago egon dira ere, eta, horri esker, lortu da, gauzarik importantena, ez da, jendearen bizitzaren bermea lortzea. Gero kalteak izan dira, imaginatzen dugun, ez da, ja berez irla momentu latz batetatik pasatzen ari den blokeoren ondorioz, eta gauzek azpiegiturak eta nahiko kalteatuta daude berez, eta urakanak egin duena, jo egin du gogor, eta aztendu duk, eta gauza gogorrago joan dira, ez da. Hain zuzen, blokeoan ere, jakine dugu alako egoera batean, ea nolako oztopo gehigarriak ere badauden? Imaginatu, blokeo ekonomikoen ondorioz, imaginatu, hasi dezakegun, azpiegituren gandik ez badago makinariarik, ez badago materialerik, karreterak, trenbideak konpontzeko, zeren blokeatuta daudelako guztiek, imaginatu, 60 urte baino gehiago eta gero, nola egongo diren, ondo dakiguz, Kubak ezagutzen dugun, ez da, baina hori da lehenengo elementuak. Etxe bizitzen mantenimendua, baita ere, ez badago materialik, ez badago modurik mantentzeko etxe bizitzen parkea, imaginatu ere, urtea pasatak, nola dagoen gaur egun Kubako etxe bizitzaren parkea, ez da. Eta baita ere, ospitalen mantenimendua, blokeoa dagoena medizinekin eta material eta makinariak medikuntzako, hori guztiak gehitu, eta ala eta guztiz ere, Kubako herriak lortzen du duintasunez kopuruk oso altuak kokatuta egon den moduan Kariben eta 70 kilometrotatik estatu batuetatik, ez da. Berriki ere, LAB sindikatuarekin batera, Euskadi Kuba elkartetikan, Bostona laguntza bildu duzue, pentsatzen dugu orain, ezinbestean inoiz baino lagungarriagoa izango dela laguntza hau? Jakina, lehenengo eta behin ikaragarria izan da LABen sindikatuen erantzuna eta sindikatuen militanten erantzuna, Bostona baino gehiago materialez batutakoak, material higieniko sanitario, ez da, batutakoak
zela izan da guretzak kriston poza, eta ez bakarrik materialen gandik berez oso importantea dela. Baizik eta ikustagaitik ondino herri honek Euskal Herrian elkartasuna eta Kubako elkartasuna bizirik irauten duk, eta hori benetan hunkigarria da eta eskartzekoa da, bai labeko kidei, baita ere Euskal Herriko hainbeste jendeari. Lab sindikatuekin nola da, 22 sedetan egindako materialen batuketa, eta baita ere Bizkaiko elkarte batzuekin ere, orain egiten ari garena da, alik eta lasterren bidali Kubara. Kontenedore bat betetzen ari gara Santurtzi portutik abiatzeko alik eta lasterren, eta printzipioz, bai, ari dira itxaroten bidaliko dugun guztia, eta, kontatuan gaude, jakina, eta Kubara heldu bezain pronto, bertoko osasungintzako sistemak, hartuko du materiala eta batuko du beraien beharren arabera. Kubak bizi duen blokeo egoeraren baitan ere, irakurri dugu esaterako medikamentuak maleta solidarioen bitartez sartu behar direla Irlan, zer dau? Bai, batu dugun materialen artean asko dira medikamentuak, ezta? Medikamentu horien pasatzeko modurik eskarrena eta fidagarriena eta bar da, jendeak eramatea bere Kubara doanean turismoa bitera edo bizitatzera edo eta bar, maletan bertan sartzea medikamentu horiek eta Kuban ustea ospiletan. Hori gure bitartez egin alda, baten batek Kubara baldin badoa eta pres baldin badago, bere maletan medikamentu batzu sartzeko, bertaratzeko, gurekin harremanetan jartu dezakela eta guk emango diegu, batu dugun artean batzuk, eta bere lan militantea, kasumentan, izango litzateke, bere maletarekin batera, medikamentu batzuk eramatea guk emondak, bertaratzeko. Eta horrelak ari gara pasatzen, zeren medikamentuak esan gure dute pastillak eta lakoak, ez? Analgesikoak eta lakoak, zeren da mediorik azkarrena eta errezena. Hori egiten dugu eta militantek asko egiten ari dira, pertsona espiritu militantean gidatuak, gurekin jartzen dira kontaktuak, gu pasatzen dizkiogu materiala, eta materiala guztan dute bertoko osasungintza sisteman. Guzti hauekin gelditzen gara, Jon Betanzos, Euskadi Kubako kidea, ez dugu aipatu, baina akaso zuzenena, elkarrizketa amaitu horretikan aipatza izango litzateke, ez urakana, ez blokeoa ekimenean laguntzeko zer egin behar da? Lehenengo eta bain sartu gure web orrialdean, euskadikuba.org, eta berton adierazten da dana nola egin eta nola bideratu bakoitzak emon alduen eta nahi duen laguntza. Euskadikuba.org web orrialdean bitartez. Hori da modurik azkarrena. Orain agurtuko zaitugu. Jon Betanzos, Euskadikubako kida, mila esker gurean izategatik. Bai, zuei eskerrik asko. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 gaindituta azken ordukoen berri eman berra dugu eta esango dugu, Pedro Norreko lan gatazkak areagotu egin direla, plantillak plantako zuzendaritzaren eta UGT zein Komisiones Obrerasek osatutako gehiengo sindikalaren artean lortutako akordioa gehiengo zerrefusatu ostean. Zalo Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok epaileak prozesu judizialarekin jarraitu aurretik bozketa egiteko eskatu zuen eta onartu zuen aldagelak leku zaldatzeak lanaldia handitzea zekarrela. Leku aldaketaz geroztik langile bakoitzak egunean 30 minutu gehiago inbertitzen zituen langilean eta horren truke enpresak denbora gehigarri hori urtean 6 egun librerekin konpentsatzea eskatzen zuen. Langilean gaitzaspenarekin irekita mantentzen da duela hilabete eta erdi
iraiaren 25ean hasi zen greba mugagabea. Ordutik Petronorren produkzioa partzialki geldituta dago. Legeak egoera honetan eskaera nazionalari bakarrik erantzutea ahalbidetzen du, eta beraz kanpo salmentak konpainiaren fakturazioaren 25% inguru diren horiek etenda jarraitzen dute. Hemendik aurrera epaitegi batek erabakiko du plantillari zer konpentsazio dagokion. Eta bestalde nazioarteari begira, auzitegikoarenak Álvaro García Ortiz estatuko fiskal nagusiaren aurkako epaiketaren bigarren eguna izango da. Astearte hau sekretuak ezagutaraztea egozten diote berari. Alberto González Amadorrek, Isabel Díaz Ayuso Madrilgo presidentearen bikoteak eta Miguel Ángel Rodríguez kabinete buruak deklaratuko dute astearte honetan. Gaur Gonzálezek Amadorren defentsaren eta fiskaltzaren arteko mezu elektronikoen jatorria eta zabalkunde argitzeko funtseskoa izango den saioa izango da arratsaldean. Ministerio Publikoak prentsa ohar bat argitaratu zuen 2024ko martxoaren 14an. Komunikatu horrek enpresaburuaren aurkako ikerketarekin lotutako posta trukeak zehazten zituen ustezko iruzur fiskalagatik, eta horrek eragin zuen epaiketa honetara eraman duen krisi politiko eta judiziala. Astelehen honetan zenbait fiskalek agerian utzi zuten ohar hori zabaltzea komeni zela. Almudena Lastra Madrilgo fiskal nagusiak adirazi zuen, ez zuela mezuak zabaldu nahi izan, fiskaltzaren zeregina etzelako defentsa estrategiak erakustea, eta bestalde Pilar Rodríguez provintzia fiskaltzako buruak García Ortizen premia defendatu zuen aurreko gauean El Mundo egunkariak argitaratutako informazio bat gezurtatzeagatik, fiskaltzak Ayusoren bikoteari itun bat eskaini ziola argudiatuz. González Amadorrez eta Rodríguez ez gain, beste lekuko batzuek ere deitu dituzte astearte honetan, besteak beste, Esmeralda Rasillo estatuko fiskaltza nagusiko laguntza unitateko burua, eta Diego Lucas ustelkeriaren aurkako fiskala. Francesc Bayes komunikazioko estatu idazkari hoiak ere deklaratuko du gaur, Juan Lobato Madrilgo sozialisten buruzagiarekin izandako kontaktuen ondoriozpegi jarraituko dugu, honen inguruan informatzen. Ados, guzti hauek aipatuta ere unaren ondik norakoak ezagutu nahi ditugu. Garazi Castaño, egunon? Egunon, denori, bai, bixi datorrela asteartea baita ere, Asteko gaur 8 ertzainek deklaratuko dute Amaia Zabarteren auzian izandako gertakizunak direla, eta bestalde Gurasos elkarteko zuzendariek Arkaitzerrekako isurketaren inguruan emango dute deklarazioak, goizeko 11etan izango da hori. Imanol Pradales eta Joan Rene Etxegaraik lankidetza memoranduma aurkeztuko dute eguerdiko 12etan, gainera Gobernu Kontseilua bilduko da gaurkoan, eta bestelakoetan Nafarroko Gobernuak hurrengo 15 urtetarako proiekzio demografikoak aurkeztuko dituela nabarmenduko dugu. Ekonomia lorrean aipatuko dugu gaur ezagutuko direla langabeziaren datuak, emango dizuegu hori emerri noski informazioaren arian bigarren edizioan. Osasun teknikari espezializatuek greba egingo dute. Goizeko 11etan Gurutzetako ospitalean jarri dute hitzordua, eta bestalde Bizkaiko egoitzetako langileek beren egoeraren berri emango dute goizeko 11:30 ELA sindikatuaren egoitzan. Lab sindikatuak Nafarroan Volkswagenen lan erregulaziorako espedientearen inguruko azalpenak emango ditu, lehentxeago izango da hori goizeko 10etan, eta amaitzeko Petronorreko greba batzordeak gaur egingo du agerraldia plantaren egoeraren berri emateko. Nazioartean noski Gazako egoerak kezkandia sortzen jarraitzen du, Espainia estatuari begira, Álvaro García Ortiz, Espainiako Gobernuko fiskal nagusiaren aurkako epaiketak jarraituko du astearte honetan, eta gainera, geurean, baina nazioarteari begira giza eskubideen defendatzaileen ekimen Mesoamerikarraren bikideren mai ingurua izango da, mugarik gabe de elkartearen eskutik. Kiroletan, badator urteroko hitzordua, Behobia Donostia lasterketaren inguruko agerraldia goizko 11:30 izango da, bestelakoetan, gaur futbolean Atletikek Champions partidaren atariko entrenamendua izango du eta prentsaurrekoa egingo du, beraz, Sanseren partidaren aurreikuspena ere izango da izpide, halaber, Osasuna Badalona emakumezkoen kopako partida arratsaldeko 7:00. Eta Eskubaloian, bera Lanzarote, arratsaldeko 8:00 izango da, beraz, norgehiagoka horiek nabarmendu beharra ditugu, baina ez hori bakarrik Bilbao Basket eta Gernika taldek ere, beren Europako lehiaketan aurkezpenak egingo dituzte. Amaitzeko kultura arloan goizan hainbat aurkezpen izango dira, ikimiliklik bigarren volumena, goizeko 10:00 Urnietan, Asier Larretxearen liburu berria
Donostian, Mandasko Duketan, goizeko 10:00 aurkeztuko dute, eta Literaktun jaialdiaren aurkezpena goizeko 10:00 izango da. Ondoren, eguerdiko 12:30 Bilbon nabarmenduko dugu Durangoko azokari begira gaudela noski, beraz, da Pro 7. edizioa aurkeztuko dela, eta Jon Kansen bere diskoa ere aurkeztuko du Bilbon. Guzti hauekin aditzen gara, eskerrik asko Garazi. Zuei gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Oiko autopileketak ditugu Barakaldo eta Leioa inguruan Pegi. Seguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Zerua zikinako agertuagatik eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira lurralde osoan eta eguraldia argia eta atsegina izango da. Eguerditik aurrera aldiz, mendebaldetik barrena erdi mailako hodeiak ugaritu egingo dira, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen hemenka lautanta botatzea, gehien bat kostaldean, baina uskeria izango da eta gehienean ateri eutxiko dio. Hego-haizeak joko du, bolada zakar edo oso zakarrekin, bereziki goizean gehien bat lurralderen ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek nabarmen gora egingo dute, 8 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, bereziki kostaldean goiza oso epela izanik, Maximoek ere gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 18 eta 22 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohikoa den bezala urte sasoi honetan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Badira galdu behar ez ditugun gauzak, gure lurra, gure ohiturak, gure kultura. Euskal Okela, adierazpen geografiko babestua duen gure baserrietako haragia. Produktu horiek kontsumituta, ingurunea zaintzen laguntzen duzu. Euskal Okelaren aldeko apostua, adierazpen geografiko babestuaren zigilua duen haragia. FEADERrek finantzatzen du. Europak landa eremuetan inbertitzen du. Euskotrenek jakinarazten du. 60. Behobia Donostiara Euskotrenekin hurbildu eta ahaztu autoa. Azaroaren 9 zerbitzu bereziak kirolekitaldi handi honetaz goza dezazun. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Urriaren 23 azaroaren 13 batu Euskarari Puzka kanpainara. Lagundu Nafarroa erdi eta hegoaldean euskararen aldeari diren eragileak. AEK, sortzen, ikastolak eta agerraldia ezinbestekoak dira horretarako. Eta zure ekarpena ezinbestekoa da haiek lanean jarrai dezaten. Errigora.eusen sartu. Eskatu Nafarroako lurrak emandako produktu bikainez osatutako saskiak eta eman 25% euskalgintzari. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria naiz irratian. Goizeko 9 eta 13, aurrera hartu dugu, gaurko honetan, Imanol Pradaleseaeko lehendakaria eta Aian Rene Etxegarai, Euskal Hiri Elkargoko buruak bilera izango dutela, eta pixkate galdera zirikatzaia daukatzuentzat, burura etorri zaidalako 2024 urteko urriak 7 nola biak elkartu ziren lehenbiziko aldiz eta hor nola lehenuneko topaketa horretan zalantzak izan zituztela ze hizkuntzetan hitz egin, frantsesa, euskara, gaztelera, ezakite, eguzki gogoan duzune hau edo gaurko honetarako ze hizkuntza autu egingo dute edo. Uste dut, hizkuntza autua baina gehiago hor jokoan dagoena da mugaz gaindiko lankidetzaren instituzionalizazioa ze puntutaraino aurrera doan eta batez ere hori ze puntutaraino plasmatzen den politika publikoetan. Gogoratu behar da Euskal Elkargoa sortzen dela 2017an, momentu horretan bake prozesu bete-betean murgilduta geunden, eta hortik 4 hilabetera gertatu zen desarmea. Etaren desarmea, iparraldean gauzatu zena,
Eta bake prozesuan zehar, Etxegarai eta Urkulluren arteko harremana nahiko hotza izan zen, desadostasunak nabariak baitziren bake prozesuan inguruan, eta horrek eragin zuen Euskal Elkargoa sortu eta lehendabiziko urte horietan, bereziki Urkullu lehendakari zen bitartean, harremanak nahiko hotzak zirela eta horrek oztopatu egin zuen mugatzendiko lankidetza sendotzea, estrukturatzea eta instituzionalizatzea benetan, ez? Eta gero batez ere 2018tik landa, eta ondorengo urteetan egoera hobetzen joan zen, lehendabiziko memorandum delako bat adostu zuten, hainbat gai mahai gainean jarriz, izan da hila hizkuntzarena, izan da hila migrazioarena, izan da hila garapen ekonomikoarena, edota azpiegitura eta mugikortasunarena, eta hor bigarren fase batera pasa gera, ez? Zer gertatzen da, ikusten ari gera edukiei erreparatuz gero, kosta egiten dela politika handinai batzuk aurrera eramatea. Borontate edo nahikeri bat dagoela badirudi, baina gero kontutan izan behar da ere eskumenen artean izugarrizko desoreka dagoela, ez? Eta orduan mugatzendiko lankidetzan da lankidetza multinivel bat, non estadua, eskualdea, departamentua, elkargoa eta udalak alde batetik eta beste aldetik Eusko Jaurlaritza, diputazioak eta udalak murgilduta dauden, ez? Eta horrek eragiten du, azken finean batzutan praktikara eramaterako orduan zailtasuna dauden. Nik esango nuke, mugatzendiko lankidetzari dagokionez, azken hamarkadetan aurrera pausoak eman dira instituzionalizazioan, hor daude Txingudi konsortzioa, hor dago Baiona Donostia Eurohiria, hor dago Euroeskualdea, baina hortik haratago zailtasuna daude teoriatik praktikara pasatzeko. Eta hor uste dut, unea iritsi dela beste martxa bat emateko, beste abiadura hartzeko, eta horri benetako lehentasun politiko bat emateko. Jon, ezakitzuk arlo zirikatzaiari heldu nahi diozu. Eguzki, azalpere derrak eman dizkiguzu, baina ni zirtolari bile nahi dut. Bueno, eguzkiren ari helduko dio lehenbizi da, egia da, elkargoren inguruan, naizta, izan ziren ez, ahotsak esaten zutena nolabait, frantziar jakobinismotik ere sustatu, edo balia zezaketela nolabait euskal aldarriak epealdi batez lasaitzeko edo mantxotzeko helduleku gisa, baina kontrara, ekarri du ere Euskal Herriaren instituzionalizazioak hasteko interlokutore bat, Ipar Euskal Herriko interlokuzio zuzen bat, ez, departamentoaz da erregioa zarago, Euskal Herria ordezkatzen duena, eta horrek eragiten du harreman bat administrazio eremuen artean nun borondatea dagoenean azeleratu daiteken edo geldotu, eta ematen du bide bat, eta hori ikusten ari dat, lekuan leku borondate politikoa baldin badago izugarri sustraitzeko eta indartzeko bide bat ematen duela, eta hasieran zenionari begira, egia da, hizkuntzen kudeak eta euskaldunok egunero bizi dugun estres egoera handi bat da, eta hortik, pixka bat Pradalesekin empatiatik edo, esango dut, berak ere ziur aski zalantzen zuela, bazekiela parekoa etzela erabat euskalduna, eta, estres horretatik ziur aski, atera zitzaion gaztelerara jotzea lehenbizi, pentsatu nahi dut, honezkero, biek badakitela, gutxineko euskera badakitela, ez dakit, eta bestela ikasi dezakete gaur goizean bertan, egunon, zer moduz, eguraldi, hauna, bero, udazkena, ez alako lau hitz esateko behintzat, ez hizkuntz komun horren aldarria egiteko, naiz eta empatiatik esan dezakedan, nik ere maiz sufritzen dudalako, hizkuntzen kudeak eta herri honetan euskaldun ontzat, ze frantses eta espainolek ez dute alako kudeaketarik egin behar izaten, egoera zaiak sortzen dituela maiz, parekoak euskeraz dakien alez zalantza duzunen. Baino, eta komunikazio politiko hutsagatik bada ere, pentsatu nahi dut, Pradalesi aholkulariek gomendatuko diotela, behintzat lehenitzak euskeraz egin, eta horrek behartuko dela, etxegaraik euskeraz ez da moldatzen, baina, kaixo egunon zer moduz esateko adina badaki, eta gehiago ere, bai, eta beraz, pixkat hori kotxe zenar horrekin, Endaiako alkatezenarekin ere maiz, ipatzen genduen ez zuen euskaraz egiteko iturarik, baina, moldatzen da, elkarrezeta txiki bat bintzat mantentzeko adina, eta uste dute kamerak eta une hokea direla, koska bat gora eragiteko ere. Aipatu duzula kotxe zenarro, nik uste dut, ezagutzagatikan, apur bat ezagutu izan dudalako, bere hizkuntza autua gehiago dela ezagutzagatik baino politikoagoa. Eguzki, ala delakoan zaudezu? Bai, eta nik esan nuke hizkuntzaren gaiera itzuli, iruditzen zait elementu klabea dela. Ez da mugaz deindiko lankidetzarik egongo, ez da lurraldetasuna aurrera emango, ez da ipar eta hego Euskal Herriaren arteko herritarren arteko harremana sendotuko,
hizkuntza eman komunik ez badago, edo gutxienez elkar ulertzerik ez badago. Eta hor, paradoja baten aurrean aurkitzen gera. Nire gurasoak, nire ama eibartarra da, eta aita tolosarra zan, iparraldera joan ziren 1979 eta 1980ean, frankismo garaian lehen atzerri hizkuntza frantsesa zen. Gaur egun ikusten badugu Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, ikasleen 3% bakarrik frantsesa ikasten du Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta 95% ingelesa ikasten du. Egoera zein da, 50 urtetik gorako jendeak badauzkat nozioak, frantsesari dagokionez, frantsesa ulertu egiten dute, edo gutxienez badauzkate ezagutza batzuk, baina 50 urtetik berako jendeak ja azken finean, ingelesa ikasi du kasu gehientsuenetan, eta orduan aurkitzen gara situazio paradogiko batzuetan, non hegoaldeko jendea iparraldera dagoelarik, ez daukan frantsesaren ezagutzarik, eta horrek komunikazio aldetik arazoak planteatzen ditu. Ipar Euskal Herriari dagokionez, ikasleen 17% espainola ikasten du lehen atzerri hizkuntza gisa, eta gehientsuenak ingelesa ikasten du. Eta gero euskararen ezagutzari dagokionez, azken finean hori da muina. Hor, aurkitzen gara situazio batean, non Hego Euskal Herrian gerozta gaizteago izan eta gerozta gehiago enteratzen da euskeraz, eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, luzaroan kontrakoa gertatu da, nahiz eta azken inkesta soziolinguistikoek erakusten duten belaunaldi berrietan ere berreskuratze prozesu bat dagoela. Orduan, hizkuntzaren gaia klabea da, estrategikoa da. Eta niri ulergehaitzea egiten zait nola, naiz eta abertzaleak, egon diren Eusko Jaurlaritzan, PNV alderdi abertzale bat baita, naiz eta bera garatu den hizkuntza politika ez den oso handigaia izan, nola erabat frantsesa albo batera utzi den, eta nola euskarari etzaion nahiterriez lehentasunik eman. Eta horren aurkitzen gera Euskal Herriko naziogintzari begiratuz gero, egoera batean non hizkuntzaren gaia bigarren maila batean utzi den, naiz eta klabea den eta estrategikoa den eta etorkizunari begira funtsezko elementua den. Eta iruditzen zait etorkizunari begira horri buelta bat eman bertaiola eta hizkuntzari edo hizkuntzei, zen azken finean Euskal Herri osoan dago euskara hizkuntza propio eta komun bezala, baina badaude beste bi hizkuntza ere, espainola eta frantsesa praktikatzen direnak eta modu oso nabarmenean. Iruditzen zait, elkarri ezagutza hori izatea funtsezko elementua litzatekeela, eta iruditzen zait, zentzuzkoa dela, adibidez, mugatik hurbileak dauden zonaldeetan, eta harina izpentsatzen, Irunen edo Donostian, frantsesa ikastea, adibidez, atzerriko lehen hizkuntza gisa, eta Ipar Euskal Herrian ere espainola gehiago ezagutua izan bai, beti ere jakinta lehentasuna euskarari eman bertzaiola. Hemen utziko dugu aipagai hau, goizeko 9:22 dira dagoeneko, eta esango dugu, azken aldian maiz entzun dugu utopia berriak behar ditugula, munduaren akabera irudikatzen duten distopiak erraz eraikitzen ditugulako, eta ez garela kapaz alternatibak pentsatzeko. Hitz hauek dira, Etxeko Leihoak unibertsora, utopiak pentsatzeko marko bat liburuaren sinopsikoak, eta utopiari buruz hitz egin nahi dugu gaurko honetan, eta horretarako gurekin da Alba Garmendia, egunon? Egunon. Bueno, ezakit, modak idazi duzu, modako hitza dela utopia eta jakin nahi dugu, ea zergaitikan, eta ea nola nabaritu duzunzuk hau? Bai, hau pixka detorri da iratzarrek egin zigonolako proposamen batetik, utopiei begirako liburutxo bat egingo ote genuen, Iparrorratza bilduman, eta hortik nahiko automatikoa ere izan zen, gaur egun utopiak ze leku duen pentsatzea, eta pentsatutako horretatik zerbait idazten saiatzea, ez pixkat hori izan da liburuaren saiakera. Eta horri begira, gaur egun utopiak ze leku duen edo, uste dut badugula, azken urteetan izan dugula, behar bada pandemiaren ostean distopiek hartu zuten alako leku bat, plataforma digitaletan behintza distopiez eta fikzio apokaliptikoz beteta izan genituen telebistak, eta gero ondorengo urteetan ikuste dut egon dela, edo badagoela oraindik ere utopiaren aldarri bat, dela etorkizun desiragarriak irudikatzeko, dela aldarri politikoetan eta bar, eta horri begirako irakurketa bat edo da liburuan proposatzen duguna. Zakit, krisi garaietan edo gehiago hitz egiten da ere utopiaz? Behar bada, edo baliteke norberaren non kokatzen den, edo positibo antzekoagoa den, edo behar bada eskortxeagoa, krisi garaietan
erreproduzitu ez ditzakegu distopiak mundua ze gaizki doan hor errekreatzen garelako edo behar bada hortik atera nahi batetik utopiak irudikatzen jartzen gara eta utopietan babesten ere bai batzuetan. Iesbide funtzioa ere izan dezake utopiak eta egungo errealitatea ikusi nahi ez eta utopian babesteko joera bat ere existitzen da. Eta horre utopiak 11 daude, ideologiaren arabera, ezakit bakoitzak propioa edo propioak ere izan ditzak, ez da? Bai, hori izan da liburuaren hasieran argi utzi nahi izan dugun gauzetako bat, egia da normalean eta ezkerretik batez ere utopiak iraultza desiragarri batekin identifikatzen ditugula eta utopia positibotzat hartzen dugula, baina liburuan hasieran aipatu nahi izan duguna izan da utopiak ideologia guztietan daudela eta eskuin muturrak ere badituela bere utopiak eta beraz utopiak aldarrikatzea ez dela bere horretan edo ezkertiarra edo desiragarria, ez? Utopiak badira desiragarriak, baina batzuentzat dira desiragarriak eta beste batzuentzat ez. Orduan hori nahi izan dugu argi utzi, hain justu aldarrikatzeko ezkerreko utopiak behar ditugula. Baina jakinda utopia ez dela ezkerraren esklusiba bat. Ondo iruditzen bazaizu harik eta praktiko bat egingo dugu. Utopia hitz egitean askori aseguraski ondorengo hitzak ere helduko zitzaizkien burura. Entzun behar genituen. Telesforo Monzonen hitz horiek utopiari buruzkoak, horre esaten zuen, zuek utopikoek ekarriko duzue Euskadiren askatasuna, gure karpetetan dago audio hori, entzungo dugu, une batetik bestera, baina, bueno, ez dakit, aipatzen zuen, utopikoa dena bultzatzailea da, edo ekimen edo green berezi bat dauka? Ez dakit, nik uste norberaren baitan dagoela asko utopikoa dena bestela ere politikaren gaiatua bada eta mundua aldatzeko halako bulkada bat badu eta praktikara eraman nahi badu tabar, izango da hori ez, baina lehen esaten nuena batzuetan utopiak eta eleberri utopikoak edo zientzia fikzioaren genera bere zabalean hartuta ez, batzuetan izan daitezke besterik gabe mundu horietan babesteko errekurtso bat. Orain entzungo ditugu. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Hortzen, hitz esanguratxoak, askori gogoan hitzatuak dauzkagunak seguraski, ez dakit, zuk ze azterketa ingo zenuke telesforo, ez darik eta makala, baina ze azterketa ingo zenuke hitz hauetaz. A ber, iruditzen zait, liburu irakurri duenak behar bada pentsa dezake honen kontra idatzi dudala, eta ez da hori, baina badauka hortik zerbait, ez? Iruditzen zait Monzonen diskurso horrek eta tonuak eta zera guztiak indar ikaragarria duela, eta indar horrek asko balio du. Politikaren diskursoen baitan ere iradokitzen den guzti horrek, utopiatik bada ere, indar handia du eta oso garrantzitsua iruditzen zait. Baina, eta liburuan hortik jo dut gehiago, badaukat irudipen bat, edo egin nahi izan dudan kritika uste dut hortik joan dela, akaso azken urteetan gelditu garela gehiago horrekin, ez dakit, zu artifizial horrekin, edo jendea emoziotik engaiatu nahi izate batekin, edo eta ez diogula hainbeste erreparatu esparru politikoaren praktika horri, ez? Orduan, egiten esaldian hortik nonbaiten, esaldian ez, liburuan hortik nonbaiten jartzen du, ez utzi utopiarako politikan egin dezakezun hori. Eta hori da pixka bat liburuan ere markatu nahi izan dudana. Ondo dago, ez ni inor esateko ondo dago, Telesforo Monzonek zer esaten duen, baina ulertzen dut horrekin darrandia badu, baina ahaztu gabe politikak batzuetan utopiarekin ez daukala zer ikusirik, ez duela zertan izan, eta politika eraldatzaileak politikatik aldarrikatu behar direla, eta ez utopietan beste mundu batzuetan babestuta. Hain zuzen akaso, utopia bera akaso izan daiteke erraminta arriskutsu, gizakiaren edo herritarren espektatibarekin jokatzeko balio dezakelako? Bai, hori ere izan daiteke. Utopia berez, uste dut, definizioz, ez dela egingarria eta ezinezko bat dela utopia. Orduan, etorkizun desiragarriak irudikatzen jartzen garenean, irudikatu nahi dugun hori baldin bada bizi eta ezagutu nahi dugun Euskal Herri bat, uste dut hori ez dugula utopietan irudikatu behar. Irudikatu behar dugula politikatik, eta esaten nuen politika eraldatzaile horietatik. Egin daitezke irudimen ariketak politikoki ere. Utopiak beste mundu batzuetara garamatza, ez direnak
berez gaur egon behintzat posible, eta ez dutenak zertan izan posible ere. Eta nik uste dut fikzio horrek eta ezinezkotasun horrek beste funtzio batzuk dituela, ez hainbeste guk gaur egin dezakegun hori markatzea, baizik, ez dakit, irudimena eragitea, edo desiragarri zaigun horri erreparatzea, edo gure desirak berak ere kritikoki begiratzea, ez dakit, beste leku batean jartzen gaituzte pentsatzen utopiek. Aipatuten duzu baita ere liburuan, utopiak ere baduela gaitasun estetiko politiko bat, ez dakit zuzena izango den, baina entzun dugun zatitxoan, agian zentzurik estetikoena bazen hor grein hori oihukatzeko modu hori ere? Bai, izan daiteke liburuan liburuan egia da utopia batez ere eleberri utopikoi begira pentsatu dudala. Ez dakit kasu guztietan ala den, baina gehienetan ikustetu eleberri utopikoekin funtzionatzen duela liburu honek. Ez hainbeste, diskurso politikoetan edo egon daiteken iruditeria utopiko zabalagori, baina galdera, zintzen galdera. Galdetzen izuen, aipatzen duzu liburuan zubi bat badagoela, gaitasun estetiko eta politikoen artean. Bai, hori da. Ta eleberri utopikoetan estetiko-politikoaren kontu hori oso argi ikusten da. Gizarteak irudikatzen direlako eleberri horietan, eta gizarteak alabeharrez dira politikoak, eta balizko gizarte horietako erakundeak irudikatzen dira pertsonaien arteko harremanak nolakoak diren, ideologiak, ezakit, oso konplexuak izaten dira normalean utopia horiek, eta alderdi politiko oso evidentea dute. Baina gero, eleberriak diren aldetik adibidez, alderdi estetikoa ere hor dago, eta badira alako artearen eta politikaren arteko, ez dakit, zubi bat uste dut egiten dutela. Ez direlako bakarrik tratatu politikoak, edo ez dakit, ez da Hobbesen lebiatan bat, eleberri utopiko bat, eta izaten du artearekiko alako gerturatze bat, bai literaturatik, bai hirigintza irudikatzen denan ere askotan egoten da alako irudikapen artistiko bat edo, arkitekturatik gertuago egon daitekeena, edo inguru giroarekin dagoen harreman horretan, ikusten dut hor badagoela ere olako bulkada estetiko bat, politikoa izatari uzten ez diona gehienetan. Horrak aso pertsona bat norbanako batek baldin badu bere burua oso utopikotzat zentzurik estetikoenean akaso, zakit, aipatu izan horrez dela egingarria, zakit, zentzu horretan, zinezko edo ez baldin bada egingarria, zentzu dauka honen bilaketan edo honen atzetik jarraitzeak? Bai, hor badago galean hori aitortzen zaion esaldi ezagun hori ez, utopiek zertarako balio diguten, zegu utopierantz gerturatzen gara, eta utopia hori aldiro urrundu egiten zaigu, da inoiz ezin gara gerturatu iritsi utopiara, orduan utopiak zertarako balio digu, galean horren aipu horretan ibiltzen jarraitzeko balio digu ez. Hori ere hor dago, ez dut esango horrek hori existitzen ez denik, funtzionatzen ez duenik edo, baina horren alako kritika bat ere iruditzen zait pertinentea dela, utopiak beti ez digulako balio ibiltzeko, beti ez goazelako lerro zuzenean ere, progresoaren ideia horri dagoeneko teorikoki bintzat buelta eman diogu, praktikan behar bada iraultzea ere tokatzen zaigu orain, eta liburuan ere aldarrikatu nahi dudana da utopiak beti ez digula balio zerbait praktikorako edo zerbait, ez dakit, produktiboa egiteko. Batzuetan irakurriko dugu eleberri utopiko bat, eta lehen bezala segeratuko gara, edo agian ez, edo agian hausnarketa batera eramango gaitu horrek ez dena zuzenean praktikan gauzatuko ezertan, edo behar bada hortik ez dakizien bat urtera beste zerbait ere egingo digu, ez dakit, uste dut erritmoak ere desberdinak direla, utopiak ematen digun bide horretan eta politikatik egin dezakegun horretan, eta biak aldarrikatu behar ditugula, baina batzuetan aparte. Eta horre, helen aipatu dugu, espektatibak, baina gertalitek ere utopia baliatzea gizartearen manipulaziorako? Bai noski, eta distopia ere bai, eta manipulaziorako dena erabili daiteke, hor iruditzen zait gure gaitasun kritikoa dagoela jarri beharko genukeela zentroan, eta gai izan pixkat aztertzeko ere, eta ikusteko mezuak nondik datozen, mezu horiek zer esan nahi duten horren atzean, edo ze arrisku edo ze ondorio izan ditzakeen horrek, eta hori gaitasun kritiko hori garatzearen baitan dagoela uste dut, liburuan ere pixkate aldarrikatzen dena, ez? Gaitasun kritiko kutsitxo edo dugun herria ote garen aipatzen da, eta hortik du igual. Horre, ez du aipatu filosofian doktorea zara, baina baita ere ikastegietako alkate, ezagit, honek ere zure egunerokotasunean nola jotzen du honek? Bai, justu liburu aurkezpena egin nuenean komentatzen nuen hori.
tesiaren berri zuenak, tesia utopiari buruz egin nuela eta gero hauteskundetara aurkeztu ginela entzun zutenean askoren komentarioa izan zena. Orain, pentsatu dituzu utopiak ez, orain da benetako proba eta gauzatzera behar bada orain, orain zer gertatzen den. Eta hor, intuizio batek zerbaitek esaten zidan oso argi, etzela hori, segida logikoa etzela utopiak pentsatuta gero udalean praktikara eraman, baina momentuan bintzat ez neukan erraminta askorik horri, intuizio horri erantzuteko. Eta liburua nik uste dut bai izan dela, nahiko inkonstienteki bada ere, sentsazio horri erantzuteko modu bat. Gauza guztiak aplikatu daitezke udaleko lanean, ze udaleko lana oso poliedrikoa da, eta gurea bezalako herri txiki batean denetik egitea tokatzen da. Eta beraz, zatozen lekutik zatozela dena aprobetxatu dezakezu lanerako, nire kasuan utopiari buruzko tesi bat ere bai, baina ez da inola ere lerro zuzenean egin dudan kontu bat. Tesian eta utopiari buruz pentsatutakoak bide batetik doaz, udalean egiten ari garena beste leku batetik doaz zalantzari gabe, eta horrari gara beste asko bezala almoduan gauzak uztartzen. Hor, berezeki doktorego tesiari dagokenez, esango zenuke utopia modu ezberdin batean ikusten dituzula, noski, doktorego tesi batek hartzen duen lan eta denbora guztiaren ostean utopiarekiko ikuskera eraldatu zaizu? Seguruenik bai, ze doktorego tesian azkenean 5 urte eman nituen gauza hauei bueltaka, eta gero ondoren orain liburuarekin ere, beste urte etxo bat edo aritu gara, eta hasiera batean duzun ideia horri 5-6 urte dedikatzen badizkiozu, nahita ezean aldatzen zaizkizu edo konplejitzatzen zaizkizu begiradak ere, ez? Bai. Azkenik, kontsulta txiki bat ere egin beharra dugu, hitz egin dugu utopiari buruz, hau ez dela egingarria esan duzu, eta horra askotan tertulietan eta gerta daitezke utopia iseka bezala erabiltzea, edo zu utopiko bat zara. Zure ustetan hori iseka bat izan daiteke? Ulertzen dut nondik egiten den, eta uste dut utopiak batez ere olako eguneroko hizkeran erabiltzen dugunean esan ditzakeela gauza pila bat, eta esan nahi desberdinak izan ditzakeela, askatasunak esan ditzakeen bezala, segun eta ze alderdik erabiltzen duen, gauza batzuk edo besteak konotatzen ditu. Eta horri, kritikarik ez nioke egingo egunerokoan erabiltzen denean, baina bai iruditzen zait utopiaren kontzeptua hori baino konplexuagoa dela, eta nire ustez, adiera pixka bat pobrea bada hori, baina, seguruenik nik ere erabiliko nuen inoiz, eta behar bada erabiltzen ere jarraituko dut. Guzti hauekin gelditzen gera, Alba Garmendia, mila esker goizonetan gurean izateatik, eta entzulei gogora ekarriko diogu, Etxeko Leioak Unibertsiora, utopiak pentsatzeko marko bat dela ere, Iratzar Fundazioaren Iparrorratza bildumako azken aleetako bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bat orain gorde bagenitu doan zideren, orain maite zaitut gehiagotan elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman del cim del riu és sent que creix a poc la pluja, si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Bi minutu goizeko 10:20 gutxi izan daitezen, eta gutxinaka aurrera egingo dugu, eta utopiarekin lotura baduen kontu bat aipatuz, ez dakite gaurkoan ezoikotasunetikan utopia hitz egiten ibili gera, eta ezoiko jazoera bat aipatuko dugu, baina seguru aski askotan gertatu izan dena tertulietan, gure lagun urkoan edo eta familian bertan zergaitik ez, hain zuzen aipatu genezake esaldi
bat eta bakarrean lapurtuta, esan genezake antisistema, sistemaren kudeatzaile, kontrolatzaileak, ala sistemaren enparauak gara, galdera honi erantzunez ondorengo egoera deskribatuko dizuet, horre elkarrizketa batean, gaurkotasun kontuak aipatzen, hor gogoan izan ziren, Palestinagatik, horre lanuzteak egongo zirela, honek erreakzio ezberdinak sortzen ditu, bi farrez hasten dira lanuzteak daudelako, beste batek galdetzen du ea lan eten batekin zer lotu oteko den, zer lor daiteken, eta berak ere beste laugarren batek esaten du, berak ezin diola lan egiteari utzi. Bueno, pixkate testinguru hau dela Palestinagatikan, lanuzteagatikan, ikusita zerbait urruneko bezala, baina gero, lagun arteko elkarrizketa horrek aurrera egiten du, eta kexak sortzen dira, bakoitzaren bizi partikularraren bueltan, esaterako. Hipoteka bat eskuratzeko hilean 900 euroko kostua duen bizitza segurua kontratatu beharra, odol analisi bat egin beharra, eta baita ere, administrazioarekin izandako behin-behineko kontratuak, edota irakasle gisa ordezkapen bat egin ahal izateko Gasteizen, joan etorriak, ordaindu behar izatea familiaren garraio enpresaren txartelarekin. Bueno, pixkate arazoak hauexek dira, batzuk egunerokotasunekoak, batzuk gertukoagoak, beste batzuk urrunekoagoak, eta jakin nahi dugu, ea zuek nola ikusten duzuen testuinguru hau, bereziki azken aldian protesten auziare eztabaidan izan delako, eta hor testuinguru horretan, hor bizi ditugun min pertsonal horiekin protesta egin dezakegu. Urrunekoagatikan ere, Palestinagatik kasu honetan, protesta ere egin dezakegu, eta hor, eztabaida horretan, eztabaida bizi horretan, eta kabre horretan, azkeneko erreakzietako bat da, zu utopiko bat zara, sinisteagatikan protesta egitarren, eta laneten horretan. Ez dakit, azkenekotik hasiko era, Albari galdetu diogun bezala, utopiko iseka gisa zuek ikusten duzu, Jon? Agian, pegi horregin martzen duena zen telesfororen korte hori mugikorren eraman da, sarretu zinenan tak jarri belarrira, pixka bat gora etortzeko, Bueno, ez gaude inorre paitzeko, baina ez dakit hor, ni uste antzematen dela, estatukuaren utopia ere, azkenean, ez dena ondo dago, eta estatuko horren defentsa ere, eta mugitzen denarekiko alako abertsio bat, edo kontrakotasun jarrera bat, eta azkenean da, aldaketa, eta aldaketa nahia bera ere gutxiesteko joera bat, eta horrek, ez dakit batzutan, nostalgiak ere sortzen ditu alako gauza paradoxiko batzuk, ez dakit, batzutan badirudi lehen denek borrokatzen zutela, eta orain ez, eta lehen ere zuten dene borrokatzen, edo lehen ondo zegoela borrokatzea, eta orain gaizki, eta azkenean, historiaren aditu izan gabe, edo antropologiaren aditu izan gabe ere, nahiko nabarmena da, borroka dinamikek, aldaratu dutela mundu hau, eta aldaratzen dutela mundu hau oraindik ere, eta azkenean denok egiten dugula, alde batera edo bestera, edo egitez, edo ez egitez, baina horrek ere egiten duela aldaketa horretan ere. Eta utopikoari seka egite horrek ere esango nuke, autojustifikaziotik ere pixke bat baduela, eta sartzen gaitu alako, ez dakit, zorrunbilo arraro baten, ez dut egiten ez duelako balio, eta ez duelako balio ez dut egiten. Eta orduan, bertan goxo geratzen gara horrekin, eta azkenean, egiteak, edo utopia berak ere esan nukenik esperantzarekin duela lotura, egiteak berak zerbait ekarriko duenaren esperantza horrekin, edo beharrarekin, edo esango nuke, eta beraz da zerk sortzen duen esperantza hori edo beharra. Esango nuke hobe esperantzatik jotzea beharreti baino, ze beharreti sortzen denean gehienean beranduegi etortzen delako, eta ziur aski, orain txe bizitzen ari garen, munduan dagoen, izu erreakzionario aurrean edo ezkerraren, erronka handienetako bat edo esperantza hori sortzen asmatzea da, badirudi, eskuinak errezago sortzen dituela, esperantza horiek agian promesa faltsuekin, etxai ahulenak bilatuz, eta gero esperantza horiek ez betetzearen ardura gainera bestengan jarriz, eta horrek alako gorroto zurrunbilo bat sortzen du behin eta berriz. Orduan, hor nik uste dut ezin egon hori,
mundua aldatzeko esperantza horretan bizi denak, eta utopia, ez utopia egin gaitzak, utopia egingarriak edo utopia lorgarri horietan harremana jartzen duenak, edo Alba Garmendiak aipatzen zuen, ez utzi utopiarentzat politikatik egin dezakezuna, norabide horretan bizi den jendeak maiz, inguruan alako kontrako jarrera horiek edo jasotzean etxipena eragin dezaken arren, nolabait errealitatearen aurrean jartzen zaitu, ze inguruan ez bagenu edo gizarte kapak ez barila antolatuko aldatzearen aldeko dinamiketan bat egin nahi dutenen eta bat egin nahi ez dutenen artean, ez litzateke beharrik izango, ez esango luke denek, norabide berean edo lanean eta borrokan ari garenaren sentsazio hori, eta azkenean hasieran esaten nuen, inor epaitu gabe, baina badakit, epaikete txiki bat ere badoala, gauzak aldatu nahi duenari barre egiten diona egiten ari dena da, gauzak ez aldatzearen aldeko borroka zehatz bat, eta utopia horren alde, estatukoaren utopiaren alde, eta azkenean, edo izan daiteke elementu askok eta emozio askok eragin dezakete hortan, beldurra ere egon daiteke, aldatzeko ari beldurra ere egon daitekelako, edo egon daiteke bertan goxo egotearen segurtasun hori, eta aldaketek ekarri aldioten izu hori, eta ondokoa mugitzeak gure burua ere itauntzen duela, ondokoa mugitzeak eragin dezakelako, ostras, agian, ni kausa honen alde nago, justua da, agian ni ere mugitu egin beharko nintzakete, eta horrek ere deserosotasuna sor dezake, eta agian deserosotasun horretatik egin dizaioke ondokoari esan, utopiko bazara. Eguzki, zure iritziara ezagutu nahi dugu. Neri, Alba Garmendiaren elkarrezetak lau erreflexio nagusi sortu dizkit. Lehenik eta bain, daude bi modu utopia ulertzeko, ez? Bata izan daiteke ariketa intelektual individual bat bezala, zientzia fikzioko novelaren bitartez, edo filosofia politikoaren bitartez, baina nik hori bainago nahiago dut inteligentzia kolektibo ariketa bat aurrera ematearena, ez? Eta utopiaz baino gehiago nahiago dut egitasmoaz hitz egin. Herri bezala, lurralde bezala, ze egitasmo diseinatzen dugun elkarrekin, eta horrek suposatzen du lehenik eta behin gaur egungoren diagnostiko bat egitea, ondoren helmuga bat finkatzea, alegia ze helburu lortu nahi dugun epe ertain eta luzera, eta hirugarren fasea da estrategia zehatzak eta ekintza zehatzak zehaztea helburu hori lotzea aldera. Eta horrek ematen hau bigarren ideiara. Gaur egun maiz egiten duguna da diagnostikoa egin, gaur egungo egoerari buruz, eta helburu bat finkatu. Baina falta zaiguna da hirugarren urrats hori, alegia esatea, nola iritsiko garen helburu horretara, ez? Adibidea hartzearren, Euskal Herriko independentzia baldin bada helburua, galdera da gaur egungo egoeratik abiatuta, bai bi estatuta banatuta gaudela, 3 errealitate politiko administratibo daudela, eskumen diferenteak direla eremu politiko administratibo bakoitzean, helburua baldin bada herri bezala, herri batu bezala iristea independentziara, zein den bide horria. Eta maiz faltan botatzen dudana da preseski hori. Esatea zehazki, A puntutik B puntura nola iristen gera, ze estrategia diseinatzen dugu, ze ekintza aurrera ematen ditugu, ze aliantza gauzatzen ditugu. Eta iruditzen zait, ariketa hori egitea funtsezkoa da. Eta horrek erabatena hirugarren ideia da, eta da, utopia ondo dago, baina beti pentsatu behar da, utopia hori egikaritzean, alegia egingarritasunean. Orduan, noski, batzutan gertatzen da, momentu batean, fenomeno batzuk, edo ekintza batzuk, utopikoak bezala agertzen dira, egin ezinak bezala agertzen dira, eta gero bidea egin ahala, azkenean ikusten da horiek egingarriak bilakatzen direla. Orduan, hori ere aintzat hartu beharren elementu bat da, baina inoiz ez da galdu behar egingarritasunaren helburu hori. Eta gero, azken erreflexioa da, egon dira utopia politikoak 20. mendean zehar. Eta batzutan, utopia horiek amesgaizto ere bilakatu dira. Intentzio hoberenarekin, eta hor marxismoaren adibidea hartu dezake eta adibide gisa, ideia, filosofia politiko gisa, ekonomia politiko gisa definitu zen, askapen mugimendu bat ezela definitu zen, eta ikusi dugu hori gero praktikan ematerako orduan, emaitzak ez direla oso onak izan, eta batzutan diktadura egoera batzutara, eta totalitarismo egoera batzutara eraman dutela. Ez orduan, iruditzen zait, kasu ibili behar dela ere, batzutan ideiarekin obsesionatzean horrek helburu hori bete nahian, eramaten algaitu oso egoera
negatibo batzutara eta ondorioak oso lazgarriak ere izan daitezke, ez? Eta gero, zuk Peña aipatzen zenuen galdera horretan badaude beste elementu batzuk lotua daudena gehiago politizazio mailari, engaiamentu moduei, eta gero aipatu duzu antisistema eta sistemaren arteko nozio horiek maiz entzuten direnak debate politikoan eta publikoan. Eta iruditzen zait, geroz eta gehiago gai horiei ere heldu behar zaiela, kontutan izanik, bai politizazio maila, bai engaiamentu moduak eta bai sistemikoa bezala konsideratua den hori denboran zehar aldatzen doala, eta eraldaketa horiek ere aintzat hartu behar dira ez iraganeko nostalgia batean erortzeko. Jon, zuk aipatzen zenun estatuskuaren utopia ere, baina naiz eta gian eta euskizuk orain hitz egiten zenun politizazio mailaz, zentzu horietan, akaso argiago ikus daiteke batzuetan, protesten gora bedrak edo elkartasunak, Palestina bezalako adibide batekin, baina ez niri banketxak eskatu didan odol analisiarekin hipoteka bat lortzeko, eta guzti hori nik behintzat lotzen ditute sistemarekin, eta iruditzen zait norbanako batek akaso borroka egin dezakela edo aldarrikapena izan dezakela nazioarteko kontu bat bezala, zure banketxeak odol analisi hori ez eskatzeko. Eta akaso aipatzen nuen hor, galdera horretan zer gara antisistema enparauak edo kontrolatzeiak, galdera horretan ere esaten nuen, zer gara banketxe horren aurrean, zergaitikan batzutan eman dezakegu hori egintzat edo eta alda ezintzat. Ez dakit, izan ezerren egin dezakegu, eman dezakegun alda ezintzat. Hor, esperantzaren da espektatiben kontua, ez? Sargen ezake hor alegia, barkatu. Jesus? Domenistikoa, 100 urtez, biziko gara. Esan nahi nuen, azkenean hor espektatiben arabera edo zuk lor dezakegunaren edo lortzeko duzun espektatiba horren inguruan, ez? Eta pixka lotuz guzkik aipatzen zuen ez azken helburu utopiko horrek maiz bidea malkartu dezake. Alegia, Alba Garmendiari berari hitzaldi batean entzunion aipatzen zuen adibide gisa ere aipatzen zuen, ez? Gertalitekela edo utopiaren aurkakoek antiutopikoek esaten omen zuten bazkenean jartzen duzenan helburu handi bat eta helburu handi horren izenean bide guztia sakrifikatzen duzu, gertaliteke bide guztia justu zure utopia horren aurkako bidean ere izatea, ez? Eta nola utopia realisten aldekoek edo aipatzen zen bidean bertan, ez? Egon daitekela utopia. Palestinaren kontuarekin ez dakit nik ere bizi izan dut adibidez, ez, inguruan lagunen aldetik eta ikustea, ez dakit, guk hemen egiten dugunak, ez, nola eragin dezake han, eta hor baduzu, batetik bai, ondarra ale bat edo jartzen duzula dinamika bateragarri baten baita, baina gero bideak berak ere helburu berriak sortzen dituela batetik, jartzen zaitu historiaren alde honean. Eta horrek berak ere ongizatea ere egiten du, norberaren izatean ere. Gero bestetik, gure kasuan, Euskal Herrian ikusten ari gara, adibidez, plazetan, ziurreski beste inolako mobilizazioetan elkartu ez diren komunitaten arteko harremanak eta gu berri bat ere ikitzeko bidean ere, ezaugarri berriak ezarri direla. Ni egon naizen konzentrazioetan behintzat, eragile ezberdinen konzentrazio dezentetan egondakoak gara, eta hor, eraiki dira harreman berri batzuk, gure herrian bertan, agian beste milaka kontutan harremanik ez dugunen aldetik, eta gainera eraiki dira oinarri justiziaren eta balio positiboen inguruan sortu diren harreman berri batzuk nun, gu berri horrek ere ematen dizun bide eraikitzeko, plantatzen ari zaren mundu desiragarri horren edo esperantza horren eraikitzeko bidean, aliantza berriak eta eraikitzeko bidean, beraz, ja dagoeneko uzten dizkizu ere, helburu tangibleak esango genuke, edo ez direnak zagita irean geratzen helburu horiek lortzeko. Beraz, hor, azkenean, ezer lortu ezin denaren diskurtso hori, derrotismoaren diskurtso hori, maiz aipatu den, historiaren amaieraren diskurtso horrek alineazio erabatekoa bilatzen du, eta da azkenean espektatibarik ez izatea, esperantzarik ez izatea, hobeto bizi gaitezkenarena, eta zer gizatiarrago bizi on baten esperantza edo espektatiba hori baino, eta
badaki hori lortzeko moduak hori bai da, empirikoki neurtu aldugun kontu bat, eta ezkenean indar harremanaren eta presio harreman hoien araberako emaitzak eramaten gaituztela helburu horietara, beraz, hor bidea, hor kasu horretan niretzako bideek askatzen dituzte korapiloak, bidean bertan kokatuta, ez? Bidea berak urrats bakoitzak ematen dizkizun helburuak emanda, eta egia da gero eta zehatzago joan agian neurgarriagoa dela, eta hori lantegietako borroka aldietan, ez? Oso garbi ikusten dugu, borroka aldiak hasten dituztenean hasieran ezinezkoak diren puntua nola handik, asko sufrituta askotan, ez? Hilabete askotako soldata gabeko greba luzen ondorioz, baina nola lorte zinez irudiena, lorpen ekartzen duen, lorpen horrek orube berri badi hartzen duen, eta gainera, eta hori da abantaia, mugiturai ez duenarentzat, normalean lorpen horiek ez dira soilik borrokatu dituztenentzat denentzat, baizik ez, eta eskubideen lorpenak ere hori ekartzen du agian batzuk borroka horretan buru belarri aritu aldira eta besteak ez, zorionez aldaketak ordea denei eragiten die modu baikorrean, eta noski horrek eragin dezake reproduzitzea betiko eta behin eta berriz, berdin mantentzea batzuk, zertarako borrokatu ez dago ezer aldatzerik, eta aldiz beste batzu borrokatzea aldaketak egiteko, gero aldaketa horien onuradun gizarte osoa izango delako, eta ez gara ari ezer berria asmatzen, joan gaitezke atzera nahi dugun lekuraino, behin eta berriz erreproduzitzen den dinamika badelako hori. Aguzki? Bai, niri bi ideia bururatu zaizkit. Bata da, eta horrek erabateko lotura dauka momentu hartzalarekin eta ezkerra hartzalarekin. Bata da, rupturismoa eta reformismoaren arteko autua edota eztabaida, ez? Alegia, luzaroan nagusi izan den kultura politikoa ezkerra hartzalean izan da, rupturismoarena, austurarena, izan Borroka-Arnoteroen erabilerarekin alagabe, baina azken finean helburua zen haustea bai erregimen konstituzional batekin, baita ere organizazio kapitalista batekin, Euskal Herri independente eta sozialista batera iriste aldera, ez? Eta gaur egun ikusten duguna, geroz eta gehiago nagusitzen ari dena da reformismoarena. Alegia, helburua da azken finean berdina, baina kontua da modu mailakatuan eta progresiboan helburu horretara iristearena, ez? Eta orduan, rupturismoaren eta reformismoaren arteko eztabaida momentu hartzalearen eta ezker hartzalearen muinean egon den eztabaida bat izan da, ez? Eta gero, bigarren kontua da espektatiba sortzearen eta frustrazioaren kudearen arteko debate hori, ez? Argi dagoena da, helburu batzuk nahi eta nahi ez dira jarraian lortzen, eta orduan espektatiba handiak sortzen badira eta ezintasun egoera batean aurkitzen bagera, azkenean helburu horiek lortzeko, horrek frustrazio bat sortu dezake eta atxekabe bat sortu dezake. Orduan, oso importantea azken binean sortzen diren espektatibak mailakatuak izan daitezen eta une berean ere frustrazio egoera gertatzen direlarik frustrazio egoera horiek kudeatzen jakitea, ez? Hori ikusi da adibidez, bake prozesuan nola gauzatu den, ikusten da ere askapen mugimenduetan ere nola gauzatu egiten den, eta iruditzen zait hor badagola oreka bat aurkitu beharra etengabe aldakorra dana eta ariketa amaiezina dana, ez? Baina iruditzen zait elementu horiek, alegia espektatiba sortzearena eta frustrazioak kudeatzeko gaitasun hori ere uztartzea ezinbesteko elementua dela. Eta labur, azken galderatxo bat ere ingo dizuet. Hitz egin dugu, ea Albari galdetu diogu zuzenean, ea utopiare balio te duen gizartea manipulatzeko. Ikusita gaur egun segurtasunaren bueltan sortu den eztabaida horretan establishmenta utopia bat proposatzen ari da, Jon? Edo gezur bat. Nik esango nuke gezurretik ere egitzen ari den diskurtsotik duelako, ezer baino lehen, laburga, tarte gutxi dugunez, esango dut bakarrik, Donostiako adibidea jarriko dut, alkate berria izendatu eta lehen gauza egin duena, azpimarra jartzea segurtasunan, eta nola jarri ere esanez, gaizkile behin eta berriz delitu egiten duena, edo kartzelara edo kanpora noran, nortaz ari da. Ari da zuzenan ja estigma zuzen balotzen, esanez delitu egiten duena ez dela bertakoa. Eta hori da lehen adierazpena egin duena eta zertan oinarrituta egiten du badatuetan eta realitatean ez gaur bertan ertzaintzaren lehen urte erdiko datuak hartuta Donostian delitu presentzialek 3% egin dute bera. Eta ziberdelitu 17% gora. Ziberdelitu eguneko 17 egin badute gora Donostian hori ez da konpontzen kalean polizia gehiago izan da. Eta 3% egin badute bera kaleko delitu horiek, orduan
errealitateari erantzunez, Jon Insaustik iragarri beharko lukeena da, ziberdelitoa jarraitzeko indar gehiago eskatuko diola ertzaintzari, izugarri egiten ari delako gora, 17% izugarri da, eta aldiz planteatu duna kalean polizia gehiago izango duela diskurtso faltsuak ere egitzeko, eta azkenean da, balena aipatu dugun estatukuaren ibil molden eretzako lizun bat, azkenean da, arazoak sortuta gero emaitzetara doa elikatzera eta ez du jatorrizko konponbideak bilatzen, eta jatorrizkoa segurtasuna konpontzeko da jendea pozik bizitzea. Ondo bizigaren lekuetan ez dago segurtasun arazorik. Eguzki, minutu bat gelditzen zaizu. Barkatu Eguzki. Nik esango nuke abertzaletasunak eta ezkerre ikuspuntuak behar duela etorkizun desiragarri bat diseinatu, baina ez berak soilik, baizik eta herritarrekin, eragile ezberdinekin, eta iruditzen zait, ariketa kolektibo hori aurrera ematea oso importantea dela, zeren horrek elementu traktorea eta transformatzailea dakar. Eta horrek suposatzen du, lortzen dela dinamika sozial eta politiko bat, helburu hori lortzen aldera. Guzti hauekin gelditzen gara. Eguzki Urteaga eta Jon Tellaria, mila esker goiz honetan gurekin egoteagatik. Zuea, Jon Dizan. Goizeko 10 dira, 1219 langabe gehiago ego Euskal Herrian, garai txarra izan da aurria bereziki Nafarroan, bertan 579 langabe gehiago daude eta Garazi Castaño, egunon? Egunon berriz ere, Espainiako lan ministeritzak urriko lan enplego datuak eman ditu. Marka txarra egin dugu ego Euskal Herriak 1219 langabe gehiago ditugu Nafarroan, 579 gehiago, esan berri duzun bezala pegi, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan 640. Nafarroan jodu kolpelatzen eguneko 2 hazi baita bertan kopurua, zifraltua da hilabete bakarrean izateko. Egun langabezian dauden Nafarren artean 11.000 gizonezkoak dira eta 17.949 emakumezkoak. 25 urtetik berakoen kasuan 2.928 dira totalean, orekatuagoa dago 1.521 gizonak eta 1.407 emakumezkoak. Gainontzeko adintartei erreparatuz gero ordea arrakala agerikoa da, 26.031 langabetik, 16.552 emakumeak dira eta gizonezkoak ordea 9.479 sektorei dagokionez, 3.614 langabe nekazal arlokoak dira, 1.184 eraikuntzakoak, 19.858 zerbitzuetakoak eta 3.205 aurretiazko enplegurik gabekoak dira. Guztira, Hego Euskal Herrian 126.678 pertsona daude langabezia egoeran. Urte arteko datuak begiratuz gero ordea, beheranzko joerari eutsi diogu. 2024ko urriko datuak aintzat hartuta, Euskal Autonomia Erkidegoan 898 pertsona gutxiago daude langabezian, Nafarroan aldiz, uneko 3,75 jaitxia kopurua, 1.129 pertsona ondorioz, 2024ko urriaren 31arekin alderatuta, 2.017 pertsona gehiago daude lanean Hego Euskal Herrian. Gizarte segurantzan jasotako kotizanten kopuruak ere egin dugora, 1.348.822 pertsona dira guztira, Hego Euskal Herrian inskribatuak daudenak. Ohiko hazkundea da, ikasturte hasierarekin bat egiten duena. Eta bestalde lan arloan gatazka izpide Petronorreko langileen gehiengo zabal batek UGT eta Comisiones Obreras sindikatuak zuzendaritzarekin lortutako akordioari uko egin baitio, grebari eutxiko diote beraz. Muskizeko lantegiko aldagilenko leku aldaketak hilabete eta erdi luzatu den lan gatazka ekarri du berekin. Zuzendaritzak dio lanaldia minutu batzuk besterik ez dela luzatzen, langileek ordea ordu erdiko tartea behar dutela. UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek dute ordezkaritzaren gehiengoa konpentsazio batzuk adostu zituzten zuzendaritzarekin. Urtean, 6 jaiegun gehiago zehazki, baina plantillaren 180 ezezkoa eman dio akordio horri. Adostasuna paitegitara eraman zen, eta prozesu judizialarekin jarraitu aurretik berau bozkatzeko bete beharra ezarri zitzaion enpresaria. Emaitzak, biztanda berdin utzi du egoera. Irailaren 25ean ekin zioten langile grebari, findegian erdira jaitxea produkzioa eta esportazioetan nabaritzen ari da hori. Zuzendaritzak dio 6 milioi euro inbertitu
inbertitu dituela aldagela berrietan, segurtasunean hobetze helburu. Langileek ordea, enpresak xantaian eta akordioei sistematikoki men egiteko lan eredua inposatu nahi dela diote. Langile batzordeak greba arduratik egiten dutela azaldu du, langileen segurtasunagatik, baina baita zeharka Petronorren lan egiten duten beste langileengatik ere. Goazen informazio praktikoarekin segidan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Beno, une honetan lasai ditugu errepideak nabarmentzeko ez beharrik ez, hori bai, adi, baso sute arriskuagatik abisu horia ezarri baitute astearte eta asteazken honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Hegoaldeko haize bolada indartsuak espero dira asteazkenean bereziki. 100 km/h gorako haizeteak espero dira asteazken honetarako, hego haizeak eta giro eguzkitsuak baso sutetarako arriskuan ditugu gainera. Astearte eta asteazkenean, esan bezala, 2 egunetan 24 orduz indarrean izango da abisu hori. Termometroi begira jarriko gara beraz segidan, Iruñean 8 gradu, Gasteizen eta Bilbon 10, Maulen 11 gradu, Baionan eta Donibane Garazin 20 gradu, Donostian bero 21 gradu dira. Gaurko eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak emango digu. Zerua zikinako agertuagatik eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean erdi eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira lurralde osoan eta eguraldia argia eta atsegina izango da. Eguerditik aurrera aldiz, mendebaldetik barrena erdi mailako hodeiak ugaritu egingo dira, zerua estalirik geratuko da. Eta ez da baztertzen hemenka lautanta botatzea, gehien bat kostaldean, baina uskeria izango da eta gehienean ateri eutxiko dio. Hego haizeak joko du, bolada zakar edo oso zakarrekin, bereziki goizean gehien bat lurralderen ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek nabarmen gora egingo dute, 8 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, bereziki kostaldean goiza oso epela izanik. Maximoek ere gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 24 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 18 eta 22 gradu bitartean, temperatura freskoenak, ohikoa den bezala urte sasoi honetan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko berazi. Gero arte. Eta hauek nabarmenduta urtuko ditugu bigarren kafeako kideak ere, egunon? Egunon. Egunon, Pili. Zer moduz? Hainbestean. Bai, hori txesango nukenik, hainbestean. Bira, hori argituta jakin nahi dugu ere. Egunaren nondik norakoak zeintzuk izango diren? Bueno, bidali dugu eneko Ilenia proiektua hizkuntzen bultzada animen artifizialean jardunaldira. Miramar Jauregira, han ezagutuko dugu Ilenia proiektuaren nondik norakoa, eta baita Espainiar Estatuko hizkuntza ofizialen hainbat proiektu ezagutuko ditugu, beraz, asko ikasiko dugu ziurrenik, Gomiztegiko Artzain Eskola ere ezagutuko dugu Ane Gartziandiaren eskutik, eta Eukene Larrartek Delfin de Vigan idazle frantsesaren Les Gatituz liburuaz hitz egitera etorriko da. Ale asko saldu dira liburu honenak baita ere, eta ikusiko dugu ea gustatu zaio edo ez zaion gustatu, ze orokorrean liburu salduenak ez zaizkio gustatzen. Zerbaitengatik edo izango da, adi egongo bera orduan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu. Bihar, bueltan izango era. Ondo izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Atzo sandwicharen nazioarteko egun ospatu genuen eta entzule batek sandwichak oparitu zizkigun. Gaur saiatu gara, beste janari baten eguna topatzen, baina ez dugu lortu. Ez, jakirik ez, baina gaur azaroak 4 UNESCOren egun ofiziala da, eta UNESCOk badaki zer edo zer gastronomiaren inguruan. Bigarren mundu gerraren amaieran sortu zen UNESCO gerrak erasandako herrialde aliatuetako hezkuntza sistemak berrezartzeko helburuarekin. Izan ere, herrialde horiek ez zuten nahikoa baliabide hezkuntzaren eta kulturaren arloko ekintzak gauzatzeko. 1945 azaroan Nazio Batuen konferentzia bat egin zen 44 herrialderen partaidetzarekin. Eta horietatik 37 UNESCOren fundazioan hartu zuten.
UNESCOk konstituzioa sinatu zen eta dokumentua 1956ko azaroaren 4an jarri zen indarrean. Egin kontu 5.700